Bai, egunon. Ni Mikel Dinauzue, Loraldiako koordinatzailea, eta ongi etorria ematen zaituztegu bai online zaudeten guztioi eta bai bertaratu zareten guztioi. Eskerrik asko, etortzearren. Gaur Loraldia eskolaren bigarren topaketa dugu, iaz ere egin genuen esperimentu hau, guretzat Loraldia bezala hezkuntza arautuan euskal kulturaren transmisioaren inguruan jarduten duten eragile eta hezitzaileekin egotea eta hartu eman bat izatea oso garrantzitsua da. Gure esperientzia txikia da, orain dela 7 urte hasi ginen Loraldia eskolarekin, nolabait ere esperimentazio proiektu bat izan da, baina iaz azalarazi egin genuenez, gure analisian, ikusten dugu hezkuntza arautuan gaur egun euskal kulturaren transmisioak dituen zailtasunak, gabeziak, nabarizkoa dira, eta uste dugu herri ekimen kulturgintzakoa eta euskalgintzako proiektu bat izan behar dela, hau nola hobetu. Alegia, gure kultura nola eraman gaurko hezkuntzan. Diagnosi horretatik ere hildo batzuk jarri genituen, eta bat da gureak bezala dauden ekimenak edo eragileak identifikatu eta beraiekin ere hartu emana izatea, ikusteko eta partekatzeko nola hobetu dezakegun gaur egungo hezkuntza sistemaren euskal kulturaren transmisioa. Eta hori da topaketaren helburua, ez? Zuekin bat egitea, orduan gaurkoan giltzei buruz, hau da, hezkuntza arautuan, irakaskuntza arautuan, transmisiorako kultur giltzak pentsatzen ari ginen komentatzea. Eta horretarako, gurea bezalako beste 3 ekimen ere gonbidatu ditugu, bakoitzak dinamika horretan 10 minutu izango du bere esposaketa egiteko, zer egiten duen, nola ikusten duen gaur egungo panorama eta beraien ekarpena, beraien proiektua zelan lerrokatzen den helburu horrekin, eta gero aukera izango dugu mai ingurutxo bat, 4 proiektuak batera, bakoitzak bere ekarpenak egiteko, publikoak ere, bai bertakoak zein online daudenak YouTuberen galderak egin dezake, eta guk botako ditugu, eta eskatzen dizuegu bertan zaudeten hori galderaren bat egin nahi baldin baduzu, edo ekarpen bat egin nahi baldin baduzu, mikrofono hartzeko. Nire kideak pasatuko dizue lankidea, bestela ez da YouTubeko kanaletik entzuten. Bueno, gaurkoan 4 proiektu ditugu tartean, orduan eskerrak ematen diegu proiektu honetan etorri diren guztiei, urrenkera hau izango da, 4 proiektuak segituan jarrituko dute. Lehenengo eta behin Euskararen etxetik Maite Berriozabalek hitz egingo du, hezkuntza teknikaria da Euskararen etxean, esperientzia handiko pertsona, bertso jartzaileak ere asko ezagutuko duzuen, kulturgintzan, euskalgintzan jarduena, eta Euskararen etxeko proiektua azalduko digu. Bigarrena, idazleak ikastetxeetan proiektua azalduko digu Garazi Albizuak, bera idazlea da, eta Euskal Idazle Elkarteko teknikariare baita. Idazleen elkarteak proiektu hau, uste dut, 30 urte abian jarri zuenetik, beraz ere, ibilbide luzea duen proiektua. Eta 3. proiektua, askok ezagutuko duzue, oso sendotua eta arrotua dago bertsolaritza ikastetxean proiektua. Oiane Perea Perez de Mendiola izango dugu hizlari, aurkezlea, bera Arabako Bertsozale Elkartean hezkuntza proiektuaren arduraduna da, bertsolaria ere, aspaldi, eta 30 urteko ere esperientzia du historia honetan. Orduan, 3 proiektua ekin batera, gure proiektua Loraldia Eskola deritzon proiektua saltzeko, Erika Uranga izango da, Loraldia Eskolako arduradun pedagogikoak, eta bakoitzak esan bezala 10 minutu izango ditu, eta gero denok batera mai ingurutxo batetan egongo gara. Eskerrik asko, eta Maite zurea da hitza.
Hemen ondo? Bai. Bueno, egunon hemen zabeten hoi, egunon pantailako beste aldean elkartu zareten hoi, eta eskerrik asko Loraldiko lagunei gaur alako topaldi ez dakit interesgarri eta aberats batera gonbidatzeagatik, bai gaiagatik eta kideengatik. Mikel Igondo azaldu duen bezala, ni Euskaren Etxetik nator, eta nahiko nukena da, ez da aurkezpena, Euskaren Etxeaz hitz egitean nator, eta lehenengo azaldu nahiko nukena pixka zer den Euskaren Etxea, jende asko galdetzen dialako, eta maite zuen hona izan lanean da. Euskaren Etxean, eta Euskaren Etxea zer da. Eta, bueno, oraindik ere Euskaren Etxeak urte asko daramatzen hemen Bilbon, gu Bilbon gaude, fizikoki gaudenak iritsi gara eta bakigun non gauden, Bilbon dagoen etxea da, Euskaren Etxea Bilboko zainazio, langile auzoan kokatuta dago, pixkat deusturaino iristen gara askotan psikologikoki Barakaldorantzago, Erandiorantzago, Errekan aurrera jarraituta dagoen auzoa da, eta hor dago Euskaren Etxea. Euskaren Etxea, etxe bata, 4 solairuko etxe handi bada, metro oso hurbil dagoena, batzutan kosta egite zaigu, hirietan eta zentrora ohituta gaudelako, eta ez dakit behar bada Euskaren metafora ere ezote den, batzuetan horretan pentsatzen dugu, eta Euskaren Etxeak ditu 4 solairu, eta zerbitzua gainetik aipatuko ditut pixkat ulertzeko, gaur zeri buruz hitz egingo dudan, eta non kokatzen den aipatu nahi dizuedan kontua. Batez ere gaur Euskaren Interpretazio Zentroaz arituko naiz, eta Euskaren Interpretazio Zentroaren bidez gizarteratzeko edo jendartera Euskararen inguruko, gure ustez, diskurtso positibo anitz eta askotariko bat zabaltzeko egiten dugun lanaz. Euskaren Etxeak dituen aukeren artean, batetik, gaur hemen gauden bezalako aretoetan aurkezpenak eta estelako egiteko aukera dago, aukera horiek irekita daude beti ere euskaraz jarduten duen jende, entitate, elkarte, erakundeentzat, eta beti ere jarduera hori euskara hutsean denean. Eta hala espalitz, salbuespena ondo azalduta eta sakonduta beharko luke. Areto ez gain, lantoi kooperatiboa dago, hala itzuli genuen euskarara, coworking gune bezala gehiago ezagutua, eta horari dira euskal kulturako edo euskalgintzako entitateak norbanakoek ere posible lukete eta 2 urteripein deialdi bat ateratzen da. Eta gero badugu Euskaren Interpretazio Zentroa. Gure etxe honen lehenengo solairuan kokatua dago, eta esango genuke, Euskaren Etxera datorren jende asko eta asko Euskaren Interpretazio Zentroa etortzen dela. Eta zein de gehien etortzen den jendea edo komunitatea, hezkuntza komunitatea. Eta askotan, hezkuntza arautuaren barruan, irtera bezala edo antolatutako irteren bidez. Badira gero bestelako taldeak, edo norbanakoak, dela diasporako jendea, jende atzerritarra, edo interes linguistiko berezia dituena, euskarakiko interesak, ez dakit ez, bultzatuta, ona iristen dena. Eta hori kokatuta, ja horrela urrengo baten galdetzen dute Euskaren Etxea zer da, gutxi gora bera, Euskararen etxea da, eta horro Euskaren inguruko gauza asko biltzen dira, ez? Eta tartean Euskaren Interpretazio Zentroa. Eta labur, bide bat jarri nahiko nizueke, Euskaren Interpretazio Zentroa 2023ko otsailean inauguratu genuen erakusketa berria, diskurtsoa gaur eguneratuagoa dago, bazkean bakigu euskaran beste hainbat lan lerrotan, mugimendutan eta gertatzen den bezala mugimenduan den gauza bada, diskurso berriak behar dituela euskara aipatzen da, eta gure alegindu gara, diskurso berri horiei ekarpen bat egiten eta ikuspegi bat ekartzen, kontuan izan da ez gaudela edonon, Bilbon gaudela, zainazioan gaudela, eta ez gu inguratzen gaituen ingurua ere, badakigula zein den. Labur jarriko dizuet bideoa. Barkatu. Esto funtzionatzen. Goikoa bai. Pasaitez, bai puntero hau, ez da? Pasaiten dit. Lehen funtzionatu du, Ez dela lasai, Hau salduko eta listo. Hau dira tripak. Ja.
Bueno, bau da, espote labur bat Euskal Interpretazio Zentro Herrian inaugurazioa egin genuenekoa. Euskal Interpretazio Zentroa aipatu ezela ikastetxetatik edo hezkuntza komunitatetik jende asko hurbiltzen da eta guk badugu bisita egiteko aukeraz gain, azkenean hor badago espazio zabal bat, oso polita eta ondo gidatua eta gaur hemen dauzkagu gainera bertako teknikariak ere. Eta horrez gain, ikastetxeei eskaintza zaiena da gero ordubeteko lantegi edo tailer bat egiteko aukera. Askotan gaina ume kopuru edo talde kopuru handiak izaten dira, eta baino mugituta nahi izaten dute talde handietan aritu, beraz bizatitan banatzen ditugu. Eta eskola programa hau LH-ko lehenengo mailatik batxilergoraino egokitua dago, bakoitza etapaka. Hemen bide badago, baina igual pasatu egingo, ez da luzatu egingo naiz. Eta azkenean, etapa bakoitzerako lantzen diren arloetan, gaur pizkatez euskal kulturaren transmisioaren giltzei buruz ere arituko gara, eta hau beharrezkoa ikusi izan dugu, behar bada, euskal gintzan ari garen gehienon, sentsazioa bada, mundua badabil, eta eremu digitala badabil, gaur egun hor gertatzen dira gauza asko, gure egunerokotasunen ere bai, gehiago Bilbo bezalako hiri handi baten hori erraz arnasten da, eta erreferenten falta edo gazte eta gaztetxoek askotan euskararekiko duten gertutasuna, askotan eskola edo hezkuntza autoaren bidez da, edo eskolako irakasleen bidez, edo dena delako erin bidez, batzuetan behar bada familiaren bidez ere bai, baina askotan hor gelditzen da, eta gaur egun sare sozialetan, edo telebistan, edo beste input guztietan, ez da euskarazko jarduera askorik iristen beraien gana. Orduan guk ikusten genuen gabezi bat, kultur erreferenteen beharrean, eta iruditzen zitzaigun jendeak bere burua identifikatzen duen, edo berak izan nahiko lukeen hori, edo bere gustatzen zaion hori euskaraz ere ikusiko balu, alakoak sortuko bagenitu, alakoak baleude, eta egon badaude, edo ezagutaraziko bagenitu, bata gazte eta gaztetxoentzat hori badela motivazio bat jarduten jarraitzeko eta hizkuntza horri lotzeko, afektibidadez, emozionalidadez eta bar. Orduan, guk esan bezala LH batetik batxilergorako eskola programa horretan, lan egiten dugu bi modutan, bai? Alde batetik ikastetxei aurrez bidaltze zaie nahi izan eskero aurrelanketa bat egiteko aukera beraien blokearen barruan, adintarte horretarako beren beregi sortutako bisita eta lantegiaren aurrelanketa bat egiteko, eta gero hemen bisita egiten dute interpretazio zentroan gidatua, eta gero lantegia. Pixka labur azalduko izuet adinez adin zerre egiten dugun. LH bat, 2 eta 3koen kasuan, hizkuntza aniztasuna munduan eta gugan, hemen ikusten genuena da, da hori askot, euskalgintzako diskurtsoetan ere asko entzun da, ez da hainbeste diglosi egoera ati aurre egitea, ezik eta ikustea hizkuntza aniztasun baten egoeran bizi garela, kultura aniztasun baten egoeran bizi garela, eta gurea bezalako 1000 hizkuntzekin inguratuta gaudela, eta gurea ez bezalako egin ere bai, eta hizkuntza guztiak aurre egin behar badute, besteak ere aitortuz egitea hori dela bidea, eta bakoitzak berea baloratuta ikusi dela, bestearen ere hobeto ikusi da baloratzen duela. Orduan hemen lantzen da gaztetxoekin, sortu genituen ostopostoak izeneko, ez dakit personita, panpin, animalitxo batzuk, liburutxo bat ere egin genuen Mirena Gormea eta Asier Gaston diseinatzailearekin, eta hemen lantzen dena da, jolas horren bitartez, proba eta galdera erantzun batzuk egiten dituzte, eta gero, hizkuntzen mundua deitzen den, horlako mapa handi badago hemen, ikusten da pixka lurrean, aurrak eta gainean jarrita daude, eta hor pixkat lantzen da, munduan ze hizkuntza dauden, edo ze taldetakoak diren, edo ze jatorrikoak diren, eta bar. LH 4, 5 eta 6koen kasuan, lantzen duguna gehiago da, linguistikoki edo ez, jolaste hizkuntzarekin jolastea, ez? Aurrizki edo atzizkien bidez, edo hitzak batuz, hitz berriak sortzen joatea eta ikustea. Eta euskal erreferenteen bila, eta pixkan ikustot hemen dagoela gaur landu nahi dugun honen, ez dakit, lotura zuzenagoa edo, DBH bat eta 2koen kasuan, euskal kultur erreferenten inguruko lanketa egiten da. Euskal kultura erreferenteak izan daitezke antzerkintzan ari direnak, literaturan, bertsogintzan, kantagintzan, musikan, eta lantzen dena beraiekin pixkat modu divertigarri eta erakargarri baten galdetzea, ez? Nor da ezagutzen dugu, zertan ari dira, eta pixkat beraiekin bereien ezagutzak proban jarri, baina ezain beste ez dakizu edo badakizu, ez bada, ikasi ezagun, gerturatu gaitezen, eta gauza oso politak ateratzen dira, eta batzutan harritu ere egite zaituzte, ez? Batzutan bakoitzak ere noduzkan aurre iritziak. Eta, pixkat hemen lantzen da, ordurangoko azoka agertzen da, edo bulego, edo, ez? Bazkenan, gaztentzat ere erakargarrak izan daitezkeen figurak.
Eta azkenik, DBH 3 eta batxilergoan kasuan, Euskararen lorategia ditzen den proiektuarekin ari gara, eta, bueno, hemen, sortzen duten beraiek da, Euskararen anistasunaren ikusgarri, beraintzat Euskara zer den, ezta? Eta bakoitzak orduan, material, kontzeptu, testura ezberdinak erabiliz, sortzen du bere obra propioa. Ez du zertan testu bat idatzi izan ez, nire etzat euskara dau, eta nik adierazten dut euskaran etzat zer den, onola bizi dudan, izaiteke emozio negatibo bat, emozio ez oso neutro bat, emozio oso positibo bat, eta egite dituz eta gero izan dugu hemen erakusketa ere bai, eta hemen oso informazio interesantea biltzen da, izan ere azaltzen dira, segitz errepikatzen diren, beren iritzia zein den, nola bizi duten, bai? Eta, honekin lotuta, aipatu nahi nizuen guk Euskararen interpretazio zentroan egiten dugun lan honez gain, Azkue Fundaziotik, izan ere, Euskararen etxearen kudeatzailea Azkue Fundazioa da, pixkat, Euskara eremu digitalean lantzen ari gara, eta hor egiten ditugu proiektu batzuk, laurra salduko izizuet 3, uste dugulako, batzuetan pentsatzen dugulako, eskola orduetan egiten duguna, eskolarako dela, eta eskola orduetan egiten ez duguna, etxerako edo aisialdirako dela, ez? Eta egite ditugu 3 proiektu, berra interesanteak izan daitezkela laburra saltzea, batetik da Biziber deitzen den proiektua, 13-16 urte bitarteko gaztentzata, TikToken gertatzen den ekintza bata, behar bada batzuentzat ekintza komunikatibo, askotan hartzaile pasibo asko dagoelako gazteen artean, baina zer egiten dugu euskarazko edukia sortu. Euskarazko erreferenteak erabili, baliatu, lankide hartu. Esan edana da, erreferenteak ez behar bada, Edurne Azkaratek parte hartu du, eta gero aktorea ere bada, beste batzuk behar bada ez daukate, gero jarduera kultural sektorizatu bat, ez dago, idazlea da, edo dantzaria da, baina badira euskal influenzerra, badira gazteen erreferenteak. Eta beraien bidez, gazteekin erronkak eta planteatzen ditugu. Gero bestetik, memeka, orain dela gutxi bukatu da, ez dakite ezaguna zaizuen, 15 eta 18 urte bitarteko gazteekin egin dugu, Iametzarekin lankidetzan, eta kasu horretan da, memeak sortzea, ez? Eta hor, batetik hizkuntzan erabilera dago, kontzeptualizazioa, hausnarketa, eta gero askotan erabiltzen diren irudiak eurak ere, euskal kulturati datoz. Behar izan daiteke gure garaiko Goenkaleko Maria Luisaren irudi bat, edo izan daiteke gaur egungo, ez dakit, ez? Musika talde baten frame bat eta hor zerbait sortzea, ez? Orduan bada azkenean identifikazioa sortzen joatea. Eta material guzti hori hezkuntzan edo irakaskuntzan ere oso baliagarria dela iruditzen zaigu, ariketak sortzeko edo adibideak erabiltzeko edo abar, ez? Eta gero, xare izeneko egitasmo bat ere badugu, hau DBH 4 eta batxilergo ikasleekin egiten da, eta horre euskal kultura digitalaren inguruko transmisioa lantzen da eskola orduetan, aurten Barakaldon egin da, pixkat eskerraldeko ikastetxeekin, eta izan dira bertan Labazu edo Ainhoa Etxeberria bezalako figura pixkat igual telebista bidez ezaguna egin dena Ainhoan kasuan, gazteek beraien burua identifikatzeko, ez? Eta guetzako giltza edo asko jartzen dugu indarra, bai eremu digitalean edo Euskaren etxean lanan ari garenean, erreferenten sortze beharraz, erreferente horiek ezagutarazteko beharraz da nola iritsi, bereik sentitzera badirela beren gustuko gauzak, edo badirela ez, gure gustuko gauzak ere, gure hizkuntzan egiteko aukera, ez? Eta eskerrik asko minutu falta ziren, itxi naiz. Bale, kaixo, eskerrik asko. Aurkezpenean esan bezala, ni Garazi naiz, Euskal Idazleen Elkartetik nator, eta kasu honetan idazleak ikastetxetan programaren inguruan hitz egingo dizuet. Interesgarria da erreferentena, gurean ere hori tasuskoa dalako, oso garrantzitsua dalako. Lehenik eta behin, datu batzuk programaren inguruan ezagutzen ez duzuen entzat, idazleak ikastetxetan lehen esan bezala duela 30 urte edo hasi izan, eta orduan 15 idazlek partu hartu zuten Donostialdeko idazleak ziren, eta Donostian bertan saio batzuk egiten bertako ikaslekin. Eskoletara jun, euren liburua landu, aurretik lantzen da, eta gero idazlearekin solas hori izaten. Iaz, egin genuen elkartean Negatz aldizkaria, urtero egiten dugun aldizkari bat da, eta monografikoa izan zen, hain zuzen 30 urte horien arira, idazleak ikastetxeetakoa. Eta horretan, Maria Zunlandak esaten zuen, bera izan baitzen hasikerako garai horretan hasi izana, beste askoren artean, baina berak esaten zuen, igual, momentu hortan, bazagoela korpus literarioaren zorkuntza berriki edo hortik etortzen zala ekimena, eta orduan zerbait harrigarria zala. Jutea
eskola batera, ikaslearentzat idazlea ezagutzea ezoikoa zen. Etzan normalean gertatzen zena, oin bai, normala da, ohikoa da, ez? Eta berak esaten zuen bere ikasle garaiekin aldenduta, ja urratz batzuk emoten zirela ikasle izateko nola aktiboki egitasmo honen ez dakit hartzaile edo, ez? Lehen idazlearen bizitza ikasten omen zen, gero testua eta hor irakurlea geratzen zen dun baiten. Eta estapen horretan irakurleari bere biziko garrantzia emon zitzaiola, eta hori oso interesgarria iruditu zitzaiola. Ordea orain, behar bada, fokua non jarri berriro galdetu beharko diogu gure buruari eta ikusi esote den testua harremanetan ipini behar duena alde batetik idazlea eta bestetik irakurlea. Garaia diferentea da, lehen ezan bezala, orain zerbait normala da, ikustea idazlea, heltzen dela eskolara, eta orduan horrek badu honetik asko, hau da, normaltasun horrek esan nahi du, behitu hau dira idazleak, edo nori izan daiteke idazlea, una datoz, baina bai badu errekreotik edo arruntasunetik zerbait, ez? Ez dena inpolita. Asmoa beti izan da liburua eta irakurlea harremanetan ipintzea, bai moldatu behar izan gara tokiko ezaugarrietara, eta hori zertan datza egitasmoa. Egitasmoa berez, bada, liburu bat irakurtzen da eskolan, liburu horren lanketa egiten da, eta ostean juten da idazlea irakurleekin egotera. Orduan, lau aldagai edo daude hor oso importante irakasleari gabe hau ezinezkoa izango zelako, erabat, eta guztiz, idazlea, liburua eta irakurlea. Orduan, irakaslearen inguruan hitz egiteko hartu dut, hain zuzen egatzaldizkari horretan parte hartu zuen Naroa Ogandok esandako zenbait gogoeta, bera euskarazko irakaslea da, bera, eta esaten du, zer egin euskara behar ez dutela sentitzen duten ikaslekin. Edo zer egin arintasuna bidaltzen dutenekin. Edo buruari eragitea ez dutenekin. Ez? Eta berak egin zuen oso gogoeta polita eta esaten du, badatore irudiak badatoz begietatik, baina ez irudimenagatik. Hori da bere gogoeta, ez? Egungo honetan dana pantaila, arintasuna. Eta berak esaten du saioan, keska hori ez da guztizkentzen, baina erantzunak bereziak izaten dira. Eta horregatik oso importantea da saioaren prestaketa. Zelan prestatu idazlearen bizita. Ze hor, ikusiko da, erantzun batzuk agertuko dira bere zalantza hauei. Idazlea, erreferentea aipatu duzu eta askotan bilatzen da erreferente izatea eta horrek ere ematen dau pixkat bildurra, ez? Esaten zuen hor naiz ni, inoren erreferente izateko. Baina orduan idazleak askotan egiten duen lana da ezatea zeintzu izan zituen erreferente. Eta orduan hor egiten da transmisio bat ere, ez da? Osea, aipatuta zuretzat, zein izan zen garrantzitsu idazterakoan, irakurtzerakoan, autua hartzerakoan, behar bada bestei ere, ez dakit, berioko zai edo ez, beti da salantzan egotea. Liburua, hau da behar bada kezkagarriena, izan ere desagertzen ari da. Lehen juten zinen eskola batera, eta gehiengoek batzuten liburu bat. Bertin dite liburutegikoa izan, edo lagunak utzita, edo baina batzuten liburua. Orain batzutan ez dauz libururik. Batzutan irakasleak berak irakurri du liburua ozen, eleatzen, eta entzun dute pasiboki guztiz, ez? Edo edo galderak egiten, edo lokesea, baina ez dago libururik, ez dago testurik. Eta hori, nolabait izan leike bai kezkagarria. Eta orduan, altzen gara irakurlearen gana, ez? Laugarren aldegai horretara. Irakurlea oso diferentea da atxeatzen eleatzen, edo debeatzen eta batxillergoan. Zaio bat aurre eskuntzan, lehen eskuntzan, izaten da beti superposgarria. Izaten da oso polita, altzen zara, dau ez dakit jakin mina, ez dakit giroa oso guaia izaten da. Bigarren eskuntzan, azterketekin onaino, emaitzen gatibu, beste zerbait izaten da. Orduan, zelan bilatu, hor komunikazio bat, behar duen seriotasun horrekin,
ez dugu egin behar zerbait infantila, ez, hortarako badago haur hezkuntza, eta irakasle hori gehiagirik ez dakite ez dutu barik. Ze, atera behar badu 10 bat matematikan, 10 bat ez dakit zeinan, 10 bat, eta gainera, liburu bat irakurri eta 10 bat izatea bisita, pues nork nahi du hori ez. Orduan, hortik, eta holan bukatuko utolan laburtxo, ikusitugu gure programak badituela aholgune batzuk, eta indargune batzuk. Aholgunea, eta igual hau, ari gara bez, pixkat ikusten zelan egin hau arintzeko, behar bada idazleak ez du ezagutzen, behar bada ez, normalean ez bada irakasle bai, ez du ezagutuko zein den hezkuntzaren kurrikuluma momentu horretan, eta zergatik irakasleak aukeratu duen bere liburua. Zergatik, ze beti egoten da arrazoi bat. Orduan, batzutan bada eske irakastea jakingo du, nik nor naz, ez ere esateko, baina bildur hori kendu eta jarri harremanetan hitz egin jakin zein den arrazoia, holan zuk ere saioa prestatuko duzu horri begira, eta irakaslea gauza bera. Ze berbada idazleak jakingo du idazten, baina ez daki komunikatzen. O ez daki hori, ez dakit 40 gazten aurrean ipini, 17 urte dute, batzuk begiratzen izute beste batzuk ez, eta hasi baidatzi nuen hau behin, ez dakit, lotza hori guztia zelan menderatu ez, menperatuta. Orduan, alguna izan leiken ez ezagutza hori elkarlanak oso erraz arinduko du eta indargune bilakatuko du, ezta. Eta gero indargune handiena berbada euskal literatura jasotzen du. Liburua hezkuntzan sartzea, ikastettzen zirkuitoan sartzea, ona da, idazlearentzako eta euskal literaturarentzako oro har. Orduan hoize gure egitasmoa labur-labur azalduta. Aperiak, nire maldi. Nire amina San Ignacio bizi izan zen, urte askotan. Eta ikustu dut nola gatozen azaltzeko, pixkat inibide hori edo interesarria dela bere ama euskaldun zerra zen, ingurizekoa zekien azkeneraz, eta bere aita Trebinokoa zen. Osakien, azte horretan. Amama hemen bizi izan zen urte askotan, eta berak etzekin euskeraz ohikoa den. Gerra garaiko ume bat izan zelako. Eta, baino hala ere, transmisio bat egon zen, bere seme alabei, ezta? Nire aitak etzekien euskeraz, Gasteizen jauzi zen lanera, eta nik hasi zuen euskaltegian, 70ko hamarkada hortan, eta gero nitorren nintzen mundura, ikastolak sortzen ari ziren bitarte hortan, ez? Bertsolaritzaren inguruan, noskin ere familiko adarrak etzeukan idearik, baino bai kantatzen zala asko, euskal kantuak, eta hizkuntzaren etena gertatu bada ere gure familia arbolean, euskal kantak, izan dira kontinuum bat. Eta badauka sentsazioa eta ilusio handia egin dit, euskararen etxea etortzea dela alako itzulera bat, eta esateko gogoan eukan, eta jazta, bale? Orduan, amamaren etxera itzulera bat. Por cierto, amamak etzekin euskeraz, baino San Plasandre bat. Orduan, nire genetikan, ez dago nire arbol genealogikoan, bertsolari enbeitatarren arbolekoa ez naiz. Naiz Beatriz López de Letonaren arbolekoa. Eta plasandretasuna edo hori, beraren gandik datorki dela, ez daukat inungo zalantzarik. Orduan, bertsolaritzaren transmisioa, gure gurasoek, edo, belaunaldi horrek, bazeukan kezka bat zan, ez? Frankismo osteko garai hortan, nola berreskuratu dana, eta nola eskolan euskal kulturaren transmisioa baliatu, eta hizkuntzaren ahozko alde hori, eta hori dana, bazeukaten intuizio handia. Ordurako 80ko hamarkadan amurizak gu ni ere bertsolari edo zu ere bertsolari barkatu liburu atera zuen, aikarekin batera atera zuten liburuska hori, espetxetik atera eta berehala atera zuen metodo bat bertsolaritza irakasteko, eta lehenengo bertsoskolak sortu ziren, almeneko bertsoskola izan zen lehenengoa, 50 urte egitera doaz bertsoskolak,
eta Almeneko bertso eskola, ikastola baten testu inguruan, Almeneko ikastolaren testu inguruan, sortu zen, ja, intuizioz, bazeukatelako, belaunaldi batek bazeukalako idearik ez, baina bazekiten, bide horretatik agian euskal kulturari ekarpen bat egingo ziotela. Eta 1985ean ja Nafarroan ere hasi ziren bertsolaritza lantzen Ontxo Aburuzaren bitartez, eta herrialde guztietan bakoitzak bere modura asmatu zuen bertsolaritza eskolan lantzeko modua. Diputazioaren bidez Araban, ikastolen elkartearen bidez Bizkaian eta Gipuzkoan, eta gero udalak inplikatzen joan dira, bertsozale elkartea ere proiektu horretan buru belarri sortu zen egunetik, eta gaur egun 30.000 ikasleren gana heltzen da bertsolaritza eskola ordutan, 50 irakasleren bidez, eta 200 piku, hori datu hori, ez duzu pentsatuko buruz jakingo dudanik, 235 herritan eta 500 ikastetxetan lantzen da bertsolaritza eskola ordutan. Gutxi gora bera esango nuke, lehen hezkuntzako 5. eta 6. maila dala lantzen den edo etapa, eta leku gehienetan ikastolen elkartea eta udalaren laguntzari esker, ikastola publiko, ikastola kontzertatu, kristau eskola, denetarik. 500 ikastetxe horietan, pixka bat denetarik. Guk adibidez Araban, 5. eta 6. mailan lantzen dugu, beste lekutan ere antzera, urritik hasi eta maiatzera bitartean, 15ean behin, juten gara gelara, eta tutorearekin batera, alden enean edo borondatea daukan enean, porque horre ere kasuistika ezberdina daude, baina orokorrean tutorearen ordutan sartzen gara, eta gure materialarekin eta gure irakaslearekin urte osoko ibilbide bat egiten dugu. Hasi zenean, hori esan bezala, zu ere bertsolari, Amurizaren liburu horretatik, aterazan ni ere bertsolari, bersio bat egin genuen, eta materialgintza izan da, gure irakasle lan taldean, etengabeko kezka bat. Guk sortu dugu materiala, eta gaur egun osatua dago ikasliburu edo lan kuaderno batzuekin, gero bertso ikasgela atari digitala baliatzen dugu, eta hor pilo bat ariketa, doinu kantatu, eta bideo daude, eta gero bestelako material batzuk ere kartak, eta material sorkuntzan 50 irakasleko lantalde hori buru belarri ibili gara azkeneko urtetan, eta baita formazioan ere. Batez ere UESin, Mondragon Unibertsitatearen bidez formatu gara, eta azken garai honetan berrikuntza pedagogikoko ibilbide bat egin dugu, eta horixe pixka bat ere kontatu nahi nizuen. Karo, bertsolaritza eskolan lantzea zergatik da interesgarria ikastetxentzat, gehiena daukatek ezka hori, ahoskotasuna, porque gaurko umeak ezakitze, eta helduak zer esanik ez, ahoskotasuna, badirudi bertsolaritzak ematen dula aukera bat hori lantzeko, eta egia da. Baina, ez da hori bakarrik, ez? Gauza asko transmititzen dira bertso doinuak ikasten ditugunean, edo kantatzen dugunean jende aurrean, edo bertsoak aztertze ditugunean. Bere garaian bertsolaritzaren kurrikuluma ere egin genuen, uste dut eguneratu beharreko gauza bat dela, pasatu dielako dozena bat urte, eta, ikusi genuen, lantzeko balio zuela, bertsolaritzak, lantzeko balio zuela, musika alorra, kultura alorra, hizkuntza alorra, baina baita ere, trebetasun pertsonal eta sozialak. Horiek eskolan guztiz transversala dira, eta euskal kulturaren espazio bizi baten bidez, badago lantzeko aukera horiek, ez? Eta, interesgarria da. Hizkuntzarena ez dago, ez dago zalantzarik. Argi dago hiztegia lantzen dela, esapideak lantzen direla, malgutasuna lantzen dela, bertsoen bidez. Musikaren alorrean, amamak erakutsi zidan hori, eta beste hori guztia, euskal kantutegia ere barneratzen da. Entzute aktiboa, jende aurrean, modulazioa, doinuaren modulazioa, eta trebetasun pertsonaletan,
empatia, jende aurrean egoten jakitea, eta beste hainbat gauza, ez? Bale, ondo, baina guari ginen bertsoak idazten umekin. Eta orduan esan genon, pues igual kontra esan badago guzti honetan. Porque igual bertso bat idazteko ordu bat behar da umeekin kuadernoan jartzen garenean. Eta, bueno, aitortzen du niri horrela erakutsi zidatela bertsoak egiten. Eta zuetako gehienak igual egongo pasabazarete bertsolaritza klasetatik oso probablea dela, ez? Bertsoak idazte zenituzten da, igual aspertu ere, bai? Momentu batzutan. Vale. Hori onartzetik abiatu ginen momentu baten da, digo, bueno, guk bapatutkotasuna gore, bueno, pues, miresten dugu edo saltzen dugu, baina gero idaztiz ari gara, ez? Bueno, zerbait okerrari da, eta, bueno, Mikel Artola gure lankideak botoia sakatu zuen, eta hankaz gora jarri zuen pixka bat lantaldea, eta esan, bueno, a ber, guazen aztertzera zer egiten ari garen, nola egiten ari garen, eta zen den emaitza, ez? Eta buelta eman diogu. Orduan, lehenengo egunetik, bapatean jartze ditugu umeak, eta iristen da azken eguna, eta esaten dugu, bueno, irakutsiko dizugu bertso bat nola idazten den. Bukatzeko gutxienez jakin da hori, ez? Eta, bueno, hori izan da pixka bat, azkeneko urtetako berrikuntza, eta uste dut, euskal kulturaren transmisioari aportazio polita izan daitekeela eskolaz eskola. Nola egiten dugu? Bueno, andamiajearen teoriatik, gero eta hasieran andamio asko jartzeitugu, ematen dizkiegu kopla egiteko puntu erdiak, edo kartza batean, esate baterako, edo, bueno, errimaz diegu eskatzen, edo, bueno, eta juten gara andamioak kentzen, harik eta beraie bakarrik egitera iritsi arte, bai? Helduleku gero eta gutxiagorekin egitera iritsi arte. Eta guk ere, hasiera batean, bueno, genituen gure egiteko moduak, eta gure maniak eta gure gauzak, eta planteatu zanean buelta matea, bueno, irakasleok beldurra sentitzen dugu, ez dut zure, txoratuta zaudete nola egingo dugu hori, ez dira kapaz izango, pentsa, nik ematen dut klase Landazuri ikastolan, eskola segregatu bat, edo Lantziegon, edo Kanpesun, eta, karo, zatu zu jarriko ditugu, batean ume horiek, benetan, osea, pues bai, egiten dute, dituzte bakoitzak, bere rekursoak eta beraien mugak, baina egiten dute, eta zen da emaitza, oso klase dinamikoak dira, oso klase intensoak dira, oso divertigarriak dira. Pilo bat kopla egiten dituzte, osea, lehen idatziz, bat egiten zuten, eta orain, etengabeko jarioan daude, eta bai ikusten da progresio bat daukatela hasieratik, bueno, neurri hasieran ez dute neurria betetzen, edo ez dute rima bukaeran jartzen, eta poliki, badoaz, 15 orduko ikasturte batean, 15ean behin ordu bete ematen dugun bide horretan, poliki badoaz, gutxi gora bera, lekurik gehienetan, maiatzean bi oinak emanda, kopla bat osatzeko gai izan daitezke, batzuk banaka, beste batzuk binaka. Eta, bueno, hori da pixka bat guri barnean gertatu zaigun iraultza txikia, eta orain, montatuta genituen gainerako ekintza osagarriak ere horretara egokitzen ari gara, zan nahi dut, geletako ikastetxeetako ikasturte amaierako jaialdiak, balen buruz ikasita eramaten ziren bertsoak, superurduri jartzen ziren umeak, eta horindik egiten dugu. Baino, improvisazioa ere, segaitik ez, hor. Eta, bueno, probatzen ari gara, eta, bueno, haiek oso ondo pasatzen dute, ez dakit entzuleek, hainbeste, baina, bueno, egia esan, esanguratsua izan dela esango nuke. Eta, ez dakit zenba denbora dara madan. Ondo? Pues ya está. Bueno, ez da maite nure da, baina eren aldot, ez da? Bueno, egunon, dan hori? Apurret urduri nau, baina, bueno, haber lasaitzen hasen, apurtxo bat. Bueno, ni Erika Uranga Basterra naz, Loraldia eskolako esitzaile, eta arduradun pedagogikue. Eta, bueno, saiatuko naz, laburtxo zuek egin dozuen moduen, igual esain ondo, baina oso ondo azaldu oso, irutiate oso zehatz eta oso garbi, gero zuek esango zuen, baina, bueno, ni bebai saiatuko naz pixka eta salpena laburtxo eta argi, ideia bintzat garrantzitsuenak edo aipatzen, bale? Bueno, orduen, Loraldia eskola,
Bueno, orain 7-8 bat urte, ikasturte sortu zen egitasmo bat izan zen, loraldiaren barruan, loraldiako lan lerro baten moduen. Loraldiaren asmoa edo helburua beti izan da, kultura erdigunean, euskal kultura erdigunean ipintie, eta loraldia eskolakoa izango zen berdin-berdina, gure kultura erdigunean ipintie, eta eskolara eramatie etorkizuneko kontsumitzaileek, etorkizunean kultura ikusiko daben hoiek sortzeko, eta sortzaileak bebai, gure etorkizuneko sortzaileak sortzeko asmoakin. Orduen, bueno, lan labur-labur esan da, titular moduen edo, loraldia eskola, euskal kultura eskolara, izango litzake, titulartxo bat. Eta, bueno, bere helburu nagusue transmisioa da, bai? Zelan pentsatzen dugu transmisio hori eraginkorra dala? Bueno, euskaraz egiten dugu, noski, eta euskaratik, hau da, ze batzutan, bai ikusten dugu, eskola barruan gertatzen dela euskal kultura egiten dela, baina ez direla beti igual, ez dela beti euskaratik egiten, hau da, erabiltzen dien baliabide gero ez direla beti euskarazkoak, edo beste globalizazioaren eta beste erdal hizkuntzak erabiltzen direla, gure kulturaren transmisio hori egiteko, orduen gu behintzat sentitzen dugu eta pentsatzen dugu, bueno, euskaraz eta euskaratik egin behar dela. Saiatzen gara erreferenteak, hirurok aipatu duzuen moduen, erreferenteak eskaintzie, erreferente gaurkotuak, eta ez beti gaurkotuak, aspaldiko erreferentiek bebai. Euren gandik hurbil hau edo hurbil sentidarazteko. Saiatzen gara gure transmisio hori beti begirada inklusibo batetik eitie, feminista batetik eitie eta modu jasangarri baten, beti ez dugu lortzen, baina saiatzen gara, bintzat, saiakera horretatik abiatzen gara. Bueno, beti hori aipatu dozuzuk eta uste oso garrantzitsu edala eta giltz bat gaur aipatuko dan giltz bat dala, gure dinamikak oso mugimenduzkoak dire, ez dugu normalean, hau da, badauz saioak non jesarrita egongo garen eta bebai hori patxada hori eta hori bebai landu egiten dugun, baina mugimenduzko dinamikak egiten duguz eta saiatzen gara sormena pizten. Bentsatzen dugu horrek direla apurtxo bat transmisioaren tipak edo, garrantzizko kontuak. 7 proiektu eskaintzen duguz, 7 proiektu horiek haur hezkuntzatik batxillerrera bitarteko mailetan txertatu aldie. Eta saiatzen gara kurrikulunean agertzen diren ziklo bakotzean eta maila bakotzean dauzen kurrikulun horietako edukiek eta kompetentziak eta sartzen, beste modu baten beti praktikan jarriz, baina txertatuz. Gureko geunke eta beti ez dugu lortzen proiektuak zehar lerro izetie. Hau da, oso importantea iruditzen jaku eskola batek gure proiektuan sinisten dauenan eta esaten dauenan, bueno, parte hartuko dugu proiektu horretan, benetan estrategikoa izetie, eta ez zego azkenan ordu bat goiez, astean ordu bat hori egitera. Eta orduen pizkat geratzen da, bueno, emoten dozu saio bat, baina geratzen da oso hurrengo astera arte barriro esara agertzen, eta hor oso disperso moduen geratzen da. Orduen, pentsatzen dugu garrantzitsua dela hasieratik eskola horre konpromiso hartzen dauenien, hartzea bai konpromisoa beste irakasgai batzutan bebai, zehar lerrotasun hori emotie. Eta bagabiz proiektu baten, ezakit, pastoral bat, Zuberoako pastoral bat prestatzen, eta horretan kontatuko dan gaia, gertakizun historikoa bada, historiako klasien, inguruneko klasien hori jorratu alizetie, eta zentzu bat emotie proiektueri. Edo matematikan atretxorako eszenografia sortzie eta horretarako matematikan behar diren neurriak eta kontrolatzea. Hau da, danean eukitea zentzu bat, zehar lerro bat izetie. Normalean, dekoguz 7 proiektu horiek niraupena desberdine da, laburrena hilabete terdikue da eta luziena ikasturte osue, iraietik eta ekainera arte. Beti mailaren eta jorratzen da lanaren arabera ikusten dugu aprobazio proiektu mota egingo dugun. Bueno, hori, arte adierazpideekin
kultura esaten dugunean beti kultur arte adierazpidekin harreman zuzenak eukiten dabez, bai arte plastikoekin, bai literaturagaz, bai kantagintzagaz, musikagaz, antzerkiarekin, dantzagaz. Eta gero, bebai saiatzen gara beti proiektu horietan, guk transmisio bat emoto hotzagu, baina transmisio hori bueltan doia gero, eskolara, eskola komunitatera, edo bueltan doie herrira, edo bueltan doie, hau da, transmisioa bidirekzionala da. Guk saio horren bitartez edo proiektu horren bitartez zerbait transmititzen dugu, baina gero eurek, ikasleak, sortu daben proiektu horren ondorio izan dan sormen horrekin, transmisio hori bueltatu egiten da. Eurek bebai, transmisio eragile bihurtzen die. Zazpi proiektuak olan laur esan da, bueno, lehenengokue, igual, aurrezkuntzatik hasite, tipia izango zan, aurrezkuntzako umei zuzendue, HH bost, LH bat bi, hau da LH-ko lehenengo zikloari begire, hortze lau artista plastiko ezagutuko dabez, lau artista plastiko hoien adierazpide artistikoa zein dan, hau da ezagutuko dabez lau izen, eta lau adierazpide artistiko. Eta saio bakoitzean eurek esperimentatuko dabe adierazpide artistiko horrekin. Normalean, kasunetan, gabiz lantzen ilustrazioa, margolana, eskultura eta argazkigintza. Eurek jasotzen dabe izen bat, ezagutzen dabe, pizkaten ordan, gero eurek esperimentatzen dabe saio horrekin, adierazpide horrekin, eta gero bukaeran egin dabezen, sortu dabezen artelan guztiekin erakusketa bat egiten dugu. Eta normalan saiatzen gara eskolatik kanpora izetea bebai erakusketa. Herriko espazio baten, edo erakusketa espazio baten, edo kulturretxe baten, esan dugun horregaitik, bai? Transmisioa ez daiten geratu bakarrik eurentzako, baizik eta urten daiten. Eta eurek bebai egin dezaten transmisio hori, euren familiei edo euren herrieri. Bigarren proiektu Lore Kolore izango zen, Lore Kolore LH lehenengo eta bigarren zikloetan egiten den proiektu bat da. Printzipioz pentsatua da, kulturanistasun handiko edo migrante kopuru handiko eskoletara begira, apur bat gure kultura eta zuk esan duzuna lehen Maite, hizkuntza asko dekoguz inguruan, eta apur bat importante iruditzen jaku ez batzuk gaientzie besten ganien, baina bueno, euskararen herrian egonda, bere pisue eukin desan, ezta? Eta orduen hor, saiatzen garena da, gure kulturaren, holan, piezatxo txikitxo batzuk emotie, jolas moduan beti, kantuekin, dantzekin, holako oso modu jolasgarrian, eta aldi berean eurek, beste kultura batzutako ikasleak dauzen eurek bebai eurena transmititzie. Eta esatea, beitu, ni pakistanekoa naz, eta beitu zuk egin dozun kanta, Pakistanen bebe kanta hau dau, eta orduen hor sortzen da horrelako ezagupen bat, lehenengo eta behin, normalien euren artien askotan badakite ez dakize herrialdeakoa diela, baina ez da bezagutzen ezer herrialde horretaz. Orden da purtsu bet, euskal kulturari bere lekua eman, beste kulturak bebai aipatuz eta hor elkartruke bat egon daiten. Hor saiatzen gara familiak bebai txertatzen, familiekin bebai saioak egiten duguz paraleloki eta egiten duguz ikaslekin egiten duguzen saio berdinak. Kantuan egin behar badugu, datozen familiekin bebai kantuan egiten dugu. Dantza egiten badugu, saio berdin-berdina familiekin egiten dugu. Eta hor sortzen den hartu emon eta elkartruke horretatik, ikusten dugu, azkeneko galdera edo azkeneko goera izaten da, guretzako zer da gure kultura, zer da euskaraz egiten den kultura, ez? Eta hor jaso dugun pertzepzioetatik eta elkartruketatik, urtetzen dire ideia batzuk, eta ideia horietatik, muralista bateri emototze guze ideiak, bera diseinu bat egiten da, mural batena, eta gero ikasleak beraiek eta familiak beraiek bebai hau aldatu, hor, hartu sortzaiarekin berarekin hartu omon zuzena dau, klasera etortzen da ganera, eta bukaera moduan edo, eskolatik kanpo normalean saiatzen gara, herrian bertan mural bat margostu egiten da, danon artien. Barriro, herriari bueltatuz transmisioa, eure bebai izen daitezen parte. Beste proiektu bat airean da, LH
bigarren zikloko ikaslekin egiten duguna. Ez, LH, bigarren zikloekin egiten duguna. Hemen apurtxo egiten duguna, da, 80. hamarkadatik aurrera, gaur egunera arteko musikagintzaren olako errepaso bat. Musika entzunez, eta apurtxo bat atretxoari garrantzi handia emanez, olako irratzaio formatu bat sortzen dugu, olako mai borobil bat, irrati baten egongo bagina moduan, jartze hotzegu zeuren aurikularrak, mikruek, eta jartzen dugu musika, sartzen gara, egunon, gaur, loraldia irratian, gaur, 80. hamarkadako musikaren inguruan hitz egingo dugu, zer irizeinatzu eta entzuten dugu kantu bat, eta, hola, pixkat formato horretan, egiten dugu, olako, goaz kontatzen, 80. hamarkadatik gaur arte, musika apurtxo bat, musika taldea, zelan joan dien aldatzen, bakotxak, garai bakotzean, zer zan gehiena errepikatzen ziren leloak, edo musikak zertaz joaten ziren, ze genero nagusitzen ziren, 80. hamarkada punka, bazeuen salbuespena horri toitz, hor, ez, badauze, olako kontuak, ez? Eta hor gero egiten da bena da bukaerako saioetan, saiatzen gara top zerrenda bat sortzen, eureri hamarkada bakotzetik kantu bat aukeratu behar dabe, flipatuko zenuten zein aukeratzen daben. 80. hamarkadan, itoiz. Niri gustatzea pila bat itoiz, baina justo 80. hamarkadan entzuten duzuz talde pila dana punkak, eta horrek aukeratzen dabe, lasaiena, kuriosua da. Eta hori, haiten dabe top zerrenda bat, hamarkada bakotzetik aukeratzen dabe kantu bat, eta gero, kantu horiektatik boskatzen dabe bat. Urtetzen da kantu bat. Gustokoena edo. Eta horrekin egiten dabe, olako podcast bat, prestatzen dabe, eta kontzertu bat. Haure sartzen dabe, aurten untza irten da garaie, eta egin dabe, haure sartu dire, untzako kide moduan, eta egin dabe kontzertua, eta bitartean podcasta, eta, egia esan oso arrakastatsua izan da, hau oso dinamikoe da, eta gustatzen jak, bai. Gero beste bat izango litzak esazpi kantu, honek eta lore jokoak, honek bi proiektu hauek luzeak dire, ikasturte guztikoak, eta, baten 7 kantun, hemen dekogu ganera sortzailea, Fernando Delera, Lauron bera izen zan idea sortu zuena, eta garatu zuena, eta azkenean da, kantagintzaren errepaso bat egitea 16. mendetik, gaur egunera arteko kantagintzaren errepaso bat egitea, 7 kantu aukeratzea, eta 7 kantu horiek arilkatuz ikuskizun bat sortzea. LH 5. mailatik, ja DBH arteko ikasturtetan egiten da, eta gero hori bebai, normalean, oholtzaratze bat augingo dau, kulturretze baten. Lore jokoak, Zuberoako pastoral bat, gaurkotu bat egitea da, asmoa, lehen LH 5. mailan egiten gendun, baina orain LH 6. pasatu dugu, ikusi dugu euskara mailaren erabilera nahiko jaitsi da, eremu euskaldunetan bebai, eta jakintza, hau da, euskeraz espresatzeko gaitasuna murriztu da. Eta bertsoak ikasteko zailtasuna, bebai ikusi dugu batzutan areagotu dela, LH 5, nago esaten. Orduen, atzeratu egin dugu, eta ja 5 ez dugu egiten, leku batzutan, igorre da salbuespen, adibidez, Arratialdea eta, baina bestela LH 6tik aurrera egiten dugu. Kostatzen jake asko bertso doinuak, bertso asko ikastea, hitz asko dauz, gidoia pixkate, izaten da, sendue moduen, eta gero, bebai, oso, ez da izan esan, baina oso mugatua moduen da, oso kuadrikulatua da pastorala, oso errepikatzen die gauzak, eta horretan erreza da, baina, astun samarra zuertatu alda, eta orduen pixkat atzeratu dugu, bai? Lore jokoak, eta horrek bai oltsoratzea dekoz, Tamara sartu DBH eta Batxilerren egiteko proiektu bat da, ikusentzunezkoi begira, euskal kulturaren inguruko ikusentzunezkoak ikusentzunezkoen inguruan ibiltzen gara, eta gero eurek euskal kulturako gai bat aukeratu behar dabe, eta ikusentzunezko bat sortu. Eta hori ere aurkeztu, oholtza baten, bai? Hor badekogu proposamen berri bat aurten urten dana, ez dakigula eskaeraren bat egongo dan, baina da loreak tailerretan, pixkat, DBH-ko, ez dakin hor komentatu dauen zu, garazi uste dut, DBH beti da saiagoa,
batzuk igual ez, kirikinoko alen zan oso ondo, debeatzen, ez da daner, baina, bueno, danetari da, baina, bueno, egia da polita dela, beti dela ikaskuntza batez, debeatzen lan egitea, baina, bueno, beti da hor, nera bezaroaren ezaugarri propioak, berez zaildu egiten da bena, ez? Hor lan egitea, eta gero guk ikusten dugu azken aldien digitalizazioak sortu dauzen arazoak gelan, pazientzia egoteko, egon ezin handia ikusten dugu bebai ordenagailuarekin ordu asko dauzela, eta orduen pentsatzen dugu gure planteamendua justo beste alderantz joan behar dela. Bost kanpora gelatik, guazen kanpora, guazen harreman zuzenak eukitera herriko sortzaileekin, euren tailerretan, beste harreman batzuk suertatu, horretan zelan ibiltzen dien ikasleak. Eta esango neuke, debeatzen jarri dut, baina esango neuke aurreratu barko dala eleatzera bebai. Bale, hemen oso importantea ikusten duguna da irakasleen rolak, arduradunen rolak, ez bakarrik irakasleena, gure rola zein dan, irakasleena zein dan, familiena zein dan, pentsatzen dugu oso importantea dela eskola komunitate dana implikatzea. Ze ikusi dugu ganera eta uste dut irakasleak implikatzen diren momentuan, proiektu hori eraginkorra da. Irakaslea eskina baten dauen momentuan, inungo momentuan ez dauenan egiten jarraipen bat, ez dauenan egiten komentario bat eurekin, proiektu hori normalan ez dau funtzionatzen. Horren guetzak hori oso garrantzitsue da, horre implikazio bat egotea zentzu guztietan. Pentsatzen dugu, inpaktu eta onurak, pentsatzen dugu, Loraldia eskolak eskaintzen dauena azkenean bizipenezko proiektuak direla, gorputzetik pasetan direnak, ez bakarrik jaso, baizik eta pasau egiten dire, mugimenduaga sentitzen doguz, gorputzean sentitzen doguz, ahotsaga sentitzen doguz, eta ganera eurek ere proposatu aldabe. Osa, ez da bakarrik jaso, baizik eta eurek ere parte dire, eta osatzen doaz. Eta pentsatzen dugu horrek egiten dauela eraginkorra, eta beste alde batetik pentsatzen dugu suertatzen dela edo sortzen dugula espazio bat non urtenaldien euren egunerokotasun marko horretatik, jesarrite egotetik, Loraldia, altzetan dire, bagoaz beste espazio batera. Hori ja, bada estresak entzeko punto bat. Bagoaz beste espazio batera, beste espazio horretan mugidu algara. Ez gauz geldi, eta egune zintxue pizka dekona bebai, emon aldoz buelta batzuk. Egiten dugu dinamika oso aktiboak, zuk esan dozuna, bebai, ez da hoiana, divertigarriak. Eta batzuk ez, batzuk egia da ikasle batzuk oso desoroso sentitu aldirela, gure saioetan, esposak eta handiko saioak dire bebai. Baina orokorrean ondo pasatzen da, lortzen doguz, akademikoki dekiezen rol hoietatik urtetzea. Akademikoki ez dakizelakoa izen alnaz, eta sormenean ez dakizelakoa izen alnaz. Eta roles aldatzea ja, pixkat, komunikatzeko beste bide batzuk eskaintzea. Ez bakarrik idatziz. Edo berba eginez, hitz eginez, klasearen aurrean danoko lan pixkate beste forma baten jesarrite, papel baten, marrazki bat eginez, improvisazio bat eginez, mozorrotuz eta mimika eginez, eta pentsatzen dugu horrek berak, eure ja ongizate bat, berez, naiz eta gero transmisioa igual ez dan bermatzen, proiektua ez da ondo urtetan, edozein faktore dala medio, baina pentsatzen dugu, berez, aukera bat emoten dauela beste ongizate bat eukiteko. Horre datuek, 8 ikasturte, eta 8 ikastetxe, ikasle pila bat, egitasmo, eta erakusketak eta holtzoratzeak bebai. Eta ondorioa, esango geunke, nik uste dut giltza esan duguna, eta uste dute danoke pasatu duguna, dala azkenean bizipenezkoa bada, oinatz bat izten badau, zu ez bazara bakarrik jasotzailea, bidirekzionala bada, eta benetan pasatu bada, eta gero horrek aganera badeko trastendentzia bat zure familian, badeko trastendentzia bat eskola osoan, taldean, kolektiboki bebai, arrasto bat izten dau, oinatz bat izten dau. Eta pentsatzen dugu, izango bada, zeu zer eraginkorra, oinatz itzi behar dauela, ziur, hori pentsatzen dugu bintzat. Listo? Hori zen. Ez que haukidu da atxetik hor.
Mazkata. Hori da. Kaixo, bai. Bueno, lehen zatia egin dugu, 4 proiektu hauek ezagutu ditugu, eta orain mai ingurutxo bati hasiera emango diogu, bai? Gustatuko litzaidake 3 arlo handi lantzea, ia denbora ematen digun. Batetik, guztiok aipatu duzuen esperientzia, ez? Beti izaten da, ikasteko modurik onena esperientziaren bitartez izaten dana, eta justo gaur ikusi ditugun 4 eredu hauek horretan oinarritzen dira, ez? Ikasleek ikasi egiten dute, transmisio hori egiten da, baina transmisioa egiten da bizi egiten dutelako. Esperientzia batetik abiatzen direlako, eta beraiek gai direlako ere gero, emaitzaren bidez edo egiten duten ariketaren bidez, transmititzeko beraiek ere, ez? Orduan, horri buruz hitz egin nahiko nuke. Bigarrena, erreferenteak ere, aipatu dituzue erreferenteen beharra, euskal erreferenteen beharra, horren egoeraz eta zein baliabide ditugun, eta komentatuko dugu orain. Eta 3. Komunitatearen indarra, ez? Laurok aipatu duzue ere bai, irakasleen laguntza beharrezkoa dela, beraien implikazioa, bestela ez dago proiektuak egiterik, baina baita ere, familiei buruz hitz egin behar dugu azkenean, eta zergatik ez gizarteari buruz, ez? Euskal kulturaren transmisioa egin nahi badugu, zelan bideratu behar da gizartean ere belaunaldi ezberdinetan transmisio hori bideratu ahal izatea, ez? Orduan, bueno, gustatuko litzaidake lehenengoarekin hastea, esperientziarena, denok aipatu duzuen, esperientziaren beharra, eta nola ikusten duzue hori, nola bizi izan duzue zuek esperientzia horiek, leku batetik bestera gainera aldaketa asko daude, aurren hizkuntzaren ezagutzatik hasita eta gizartea bera, ez? Edo komunitatea berak dituen egoera eta ezaugarrietara begira, ez? Orduan, zen nolako esperientziak izaten duzue horren inguruan? Bai, bueno, idazleak ikastetxetan ikusten da oso nabarmen liburuaren irakurketa normalean egiten dugu bakarka. Batez ere DBH-en, batxilergoan. Eta irakurketa esperientzia hori izateko ona, askotan bilatzen dugu eta hemen ere ez dakite arazoa dugun horrekin ona bilatzea, divertigarria bilatzea, batzutan berbada aspergarria ere bilatu behar dugulako edo. Baina on hori izateko berbada ez zaizu gustatu irakurri duzuna. Akaso ez, nik irakurtzen ditut hainbeste liburu eta asko, ezaten dut, ez da nirea ez, baina jartzen duzunean komunean beste pertsonagaz zuk jasotako hori, ara ez zait gustatu, ez dakit protagonista ez da zinezgarria edo eske betiko leloa, beti gauza beran fokua ipintzen edo. Eta besteak esaten dizu, bai, baina hori hain zuzen iruditu zait, ez dakit zero, niri behitu protagonista honek, diluratu nahu edo ja dagoenean irakasle bat eta hau hasieran zezaioaren aurretik irakasleak egiten du prestakuntza, dagoenean gidaria izango dana eta esaten duena, fijatu zarete irakurketaren gako hauetan edo guazen beste honen inguruan hitz egitera, solasa sortzen denean, esperientzia ja elkarrekin dugu irakurketaren, bakarka den irakurketaren esperientzia hori taldera eraman dugu eta
ezaten zu, ara, gustatu zait liburua eta pentsatu dut ez. Osea, segun eta batzutan gertatu aldalako olakoak bebai, ez? Ezagutzen duzulako, jartzen diozulako beste testu inguru bat, ikusten duzulako zelan ulertu duen besteak, zelan zure ahotsa entzun duzulako bebai, momentu hori zu bakarri zen den zure testuagaz eta esan duzu behitu bau, pentsatu dut, eta pentsamendu kritikoa bat dut. Kapasa naiz hau esateko, kapasa naiz esateko, ez zait gustatzen, eta ez zait gustatzen, eta hemen ere berriro arazoa aspertu naizelako, behar bada aspertzea guai dago, beste modu batean, ez? Jo, hain da guztia harin, eta bilatzen badugu harintasun horretan, egotea konpetitzen edo, liburu baten bidez, kasu ez da hori gure lehia, ez? Orduan, eskoletan jasotzen dugun esperientzia, idazle bezala, zikloka oso diferentea da, askotan hori haurrezkuntzan eta ipuin kontalaria dalako juten dana, orduan historia esagutzeko beste modu bat da hori, ez? Baina asko du esperientzia horrek aurreko lanaz, irakaslearen lanaz, eta zintzotasunaz. Zen nijo naiz zaio batzutara nire komiki batekin ez dakiz zer, ikusi ditut aurpegiak eta ekit, ez zaie gustatu. Ez dute irakurri edo irakurri badute izan da. Eta batzutan zintzotasun hori ezatea, jo eskizue komikian agertzen diren gizonak, direz mierda bat, bakarri eta guai emakumeak, eta nik barkatu gira da ez naiz konturatu, ez dakiz zer. Ez dakit, gauza horiek askotan zintzotasun hori beharrezkoa da. Eta, bueno, uzut idazlearen esperientzia saioetan berea asko duela prestakuntzalan horretatik, zintzotasun horretatik, eta irakaslearekin elkarrizketa izateagatik, ez? Lehenago. Osea, azkenean bisita da eginda edo azkeneko puntua, baina beste guztia da, hori, egingo duena esperientzia hori izatea ona edo txarra edo... Bai, esperientziarena, ez? Gero esatuko gara bestetan. Bueno, bertsotan egiten jartzen ditugunean aurrak gertatzen da bestelako ikasgaietan inkomodoak direnak, berritxoa direlako, bihurria direlako, malizia handia daukatelako, TDAH dutelako, dena delakoa. Gertatzen da, batzutan aurkitzen dutela leku bat, non bere gaitasunak baduen leku bat, o espazio bat. Orduan, bai gertatu izan zaigu, igual irakasleak izatea, kontuz honekin, eta honekin, eta justo horiek izatea azkarren erantzuten dutenak, edo azkarren botatzen dutenak bertsoak, ez? Gertatzen da ere askotan, beste kultura batzutatik etorritako aurra ditugula, hizkuntza asko dakizkitenak, tartean euskera erdipurdi, bada ere, ezta? Adibidez, esango nuke, Afrika iparraldetik etorritako aurrek, hauskotasun bastante daukatela, nahiko oralak direla, o bapatekoak, ez? Orduan, hor sartzen da, hizkuntzen arteko baso komunikanteak edo, isuri alde batetik bestera juten dela, ez? Nik uste dut, harritu egin nautela askotan umeek, justo, azalik ilunena daukatenek altxatzen dutela eskua lehenago. Hori ere, hori nahiko kuriosoa da. Eta zelako esperientzia izan behar duen beraientzat, beste lurralde batean, beste hizkuntza badagoen lekuan, beste kultura badagoen tokian, eta nun autoestima aldetik pentsatzen duten behar bada, beraiek ez direla gai izango, bertsolaritza izan behar duelako, oso euskaldunen zerbait, ikusten dute kapaz direla, eta gainera beste batzu baino eskarrago. Orduan, hankasgora jartzen dira, hainbat aurreritzi, eta zuk ere irakasle bezala euki ditzakezunak, ez? Gero ere oso kultura batzuk ekonomia aldetik dauden desoreketan ere, orain arte nabaritu da ere bapatekotasunaren desberdintasuna. Nik esango nuke, nik ikusi dut, maila ekonomiko nahiko altua daukaten umeek, dituzela eskolaz kanpoko ekintza pilo bat, liburu pilo bat irakurtze dituztela, ikusi dut badaukatela kultura maila, baina gero jartzen dituzu improvisatzen, sokorro. Ez? Hori ere,
gertatzen da. Orduan oso esperientzia intensoa da, improvisatzearena gelan. Oso parte hartzailea da, eta ez daude ohituta, ahotsa izaten, protagonismoa izaten, oso momentu laburretan da, osea, eske, ezin duzu imaginatu ze azkar doan. Bakoitzari ematen dizkiozu birrima, eta pinpan, 10 minututan 50 kopla joan daitezke, ez? Orduan, ba hori, ez daude ohituta hainbeste parte hartzen da protagonismoa izaten, eta kulturan, batean, nik esango nuke batzuk, parte sentitzen direla. Eta gero, bertsolariaren esperientzia barrutik bizi dute. Zezkenean, mikrora eraman da bada ere, bertsoa pentsatu jende aurrera bota eta jendearen erreakzio jasotzearen momentu intenso hori eskolan bizitzen dute. Orduan, bertsolariak entzutera iristen direnean oso posizio ezberdinetik abiatuko direla uste dugu. Eta bueno, hori, ustutik ez dutela, esperientzia hortan adinkideen gandik, ez dago artista eta beraiek, da, oso horizontala, zentzu hortan. Eta fluxua junetorrikoa da, ez, esango nuke. Orduan, bueno, oso polita da horren parte izatea, bai? Bai, ni pentsatzen dut, zuk esan duzu zuen hainbat kontu, errepikatuko neuzela. Alde batetik adibidez irakasleak zelan harritzen dien, eta emoten dago irakasleak ez duzuela izten ikaslei parte hartzen, eta badakit baietz, Ez nago zuen kontra, eske bai, batzutan emoten dau, badakit, baina egia da, gu, kanpotik goazen eragile bat, normalean ordu bat dekogune, lortu aldozula, zuk egunerokotasunan, eta ez dakizen bat ordu emanez lortu ezin dozune, dala pizkat sorpresa hori. Ez da besterik, uste dut, sorpresa emoteko aukera dekozu nien, dekozu prestatzeko atretxo bat, gaur etorriko dire ez dakite zer aurkituko dien, ja sorpresa horrek, ja deko beste esperientzia bat sortzen dau. Zirrara batxo bat moduen, gaur zer pasetan dan edo zer etorriko dan, ez? Eta hori beraia pizkat aldatzen dau, eta egiten dau esperientzia bat izetie, zu irakasleoko egiten duzuen egunerokotasun horretatik urtetzen. Zuk esan dozuna, irakasleak eurek harritzen die pila bat gure esperientzietan, esaten da benien. Eta hau? Benetan dauela egiten hau, persona hori? Karo, guztiz beste espazio baten, sartzen dire beste dimentsio baten moduen, eta rolak asko aldatzen dire, eta ni pentsatzen dut hori eurentzako berez ja, ikasle bat, igual ez dana usartzen gelan, eskua heltzetan, edo tentsinoa dekonean irakasleak zeu zer galdetze hotzenean, dauela hor beti pentsetan ez galdetzeko, gero igual bajatzen da estenatokira, bai, ipinte hotxie mikro bat, edo ipinten da peluka bat, eta beste bat bihurtzen da. Eta orden, eurei hori, dan hori emotea, berdintasun hori, zure barruko hori atarat alizeteko, baina esperientzia eraginkorra iten dau, esperientzia bera. Da, lehen esan duten, anietzako da, hori bizipenesko kontu bat. Ez bakarrik gure saioa jasotzen da bezenan, baizik eta gero gure kasuen adibidez ogoltzaratzeak ematen direla bukaeran, situazio horretan egotea, kulturetxe batera sartzie, hango jendearen aginduek entzutie, danok batera, zu bestio koordinatu, jarri bar gara, urte behar gara, jantzi badakite gero ganera hori familiei aurkeztuko jakela edo herriari, bueno, hori da, pasetie leku guztietatik, ez bakarrik burura, edo ez bakarrik agora, da burua, goa, besoa, gorputza, dana. Ni bezatzot hori dala klabia. Eta horregaitik igual ez da eraginkorra irakaskuntza arautuan egunerokotasunean egiten dana, ez dauelako igual sorpresarik, bizigarririk, zeu zer desberdinik, ezin direlako mobidu, ez direlako patroiak aldatzen, bueno, pentsetan dut, Alanda be, gure esperientziak beti ez dire eraginkorrak, askotan ez dabe funtzionetan,
badauzelako taldeak, igual ez dauzelako sormenerako prestatuak edo ez jakielako sormena gustatzen, eta hori realidade bada, eta horrekin bebai bizi bar gara. Apatikoak adibidez. Bai, gogo barik, edo bueno, edo beste ambizio batzuk dekiesenak bebai, bueno, ez dakit, baina bueno, bai. Gure kasuan, igual, desberdintasun nagusiena, ohartzen ari naiz, zuek ikastetxetara presentzialki joan egiten zaretela, ez da gurera borondatez etorri egiten direla, zuen kasuan ere borondatez bezala dindarrean ez zaretez hartuko, baina ona ikastetxeak, ez da izan, aukeratu egin behar du hona etortzea, izanean behar du, eta gero fizikoki bertaratu egin behar du. Horrekin gertatzen zaiguna, normalan hona etortzen den ikastetxe, ikasleen perfila, askotan metroko sareak oso baldintzatua da, bere alde honeta txar, Bilboko metroko sare guztia etorriko balitz, beste urtebete beharko genuke urtebete baten barruan jende guztia gestionatzeko. Eta gero, hona etortzen diren ikastetxeekin, aurrelanketaren kontua, eta gero aipatuko zu maila behar bada, eta zuek erasko aipatu zu, irakasleen implikazioak eta nola eragiten duen gero gertatzen den horren arrakastan, gure kasuan ere aurrelanketarako gonbita egiten da, kasu askotan lantzen dute aurrez, beste batzuetan ez, eta ondo dago. Eta gero, hasi ginenean, eskola programekin eta gure atal bat sortu genuen gerorako, ez da 3. atal bat. Behin hemen egonda ikastetxean zerekin jarraitu. Eta ikusi genuen, ez zaukala arrakastarik, edo behar bada kurrikulumak estuak dira, ordutegiak antolatuta daude, eta zaila da, zerbait proposatza gainera dinamizazioan norberak bere gain hartu behar duenan. Orduan erabaki genuena pixkat izan zen, 2 urratseko planteamendu bat egitea, aurrez ikastetxean lantzen bada zoragarri, gero hemen lantzen dena eta batez ere esperientziaren bizipena ona mugatu, edo hemen egin eta hemen bukatzen da, beti ere gero norbaitek hemen ariak ikusten baitu berean jarduteko eta jarraitzeko, zoragarri eta bar, ez da. Baina gure kasuan adibidez, ikasleen izenak ikasteko ere kasi astirik gabe lan egiten dugu. Etortzen dira, ordu bi daude, askotan, gaur Maria eta Gabriela daude hemen, bere egoten dira askotan ikasleekin, orduete daude Mariarekin bisitan, da orduete daude Mariarekin lantegian, eta gero badoaz. Eta horrazkenean binkulorako eta aukera gutxi suertatzen da. Orduan alde horretatik, kamuts gelditzen zaizkigu zuek aipatu dituzuen hainbat helburu eta inbidia sentitu dut esaten en plan, Jose ondo, Ze importantea, zen ikusten dut bizipen jarraitu batek eta taldea egiteak eta zerbait elkarrekin sortzeak eta hori ematen duela. Zeuk egite ditu beste ekimen batzuetan behar askotan aisialdirago antolatuak, azkenean elkar zaintza, elkar ulertzea, momentu baten zuzaren bezala agertzeko beretako denbora aukera izateak, horrek ematen duen malgutasuna eta aukera eta bantalla, zoragarria eta iruditzen zait oso interesgarria, Orduan, guri tokatzen zaiguna dugu nola ikusten dugun, azkenean izena areala dugu Euskararen etxea, izena areala dugu Euskararen interpretazio zentroa eta Euskarara datoz, eta askotan izango dituzte bizipen positiboak askok, beste askok izango dituzte bizipen igual ez pentsatuak eta beste batzuk izango dituzte bizipen oso positiboak. Orduan, gu ahalegintzen gara ona etorri eta hau ez izatea Euskara klase bat, hau izatea Euskarakoari otu zaion buru gorkeri bat uste duelako, igual Euskara izan daite klasarraeten roiatu eta etortzen dira, en plan, ez da, pixkat ona etortzea eta gozatzea, Euskaraz ikastea ere bai, Euskarari buruz, askotan Euskara da sintaxia, Euskara gramatika, Euskara da Euskal idazlea enantologia, Euskara da ez dakitzer, eta ikastea Euskarari buruz, ikastea anistasunari buruz, eta askotan aitortzea beraien agentzia Euskal hiztun bezala. Eta gehiago nik uste dut Bilbo bezalako leku baten da, ni ere igual berriztarra naiz, etxe euskaldun batetin ator, ere euskaldunetan aritu naiz urte askoan lanean, eta netzakona lanean etortzea ere, naiz eta pentsatu oso batzuk, igual bizi izan dituen arte nahi hartu benetan, ze behar dagoen edo ze ondo sentitzen den askotan norbera norbera ikusten duzula transmititzean. Eta ona etortzea, gu ekipo gehiena, Andrea Ortoiakoa da, Maria Bilbokoa da, Gabriela Donostiarra da, Bilbotartua, eta beste asko eta gehienak ingurukoak, eta azkenan ikasleak etortzen direnan da ikustea, zubokazula agentzia bat iztun bezala eta funtzio bat, eta basaelan hor, eta euskara listunak askotarikoa direla, eta zuk ere baduzula hor, izateko modu bat, dela, kanpesuko bertsolari bat izan daiteken bezala, edo ez, beraiei aitortzea azkenean, guk ikusten zaitugu eta zu ere bazara gu. Ez dakitzenan esan. Ze batzuetan daukau sentsazioa, ez dakit ez, bigarren mailako euskaldunaren sentsazioa, edo ni beti izango naiz euskaldun berria, naiz eta umetatik euskaraz ikasi, eta eta zergatik ez euskaldun berria, berdin du zer, baina zuk sentitzea agentzia, eta ni banaiz, banago, eta guk azkenean horretan lan egitea, eta askotan gure esperientzia pertsonala kontatzea, oso interesgarria, askotan hitz egiten dugu, nire ama euskaldun zarra da, baina ez da alfabetatua.
eta kontatzen nien askotan, ere amak nota jartza izkigula askotan bazkaltzerako gazteleraz, alusinatu egite zuten ere lankide, nola, posible, zura moskaldun zarra bada, zuri bazkal aurreko notak nera ezaroan erderaz idaztea, eta, bueno, pues, autopertzepzio lotxagarri bat zeukalako hizkuntzarekiko, zorioneko WhatsAppak hautsi duela, bez? Eta orain ja, euskaraz idazten du, alduen bezala, baina euskaraz, ez? Eta pixkat esperientzia hori kontatu, nola gure lankide batzuk, eredutik abiatu diren, euskaldun du diren 26-27 urterekin, eta gaur egun hemen gauden, ez? Orduan, bueno, gu pixkat hizkuntzatik alegintzera konektatzen, emozionalki lotura horiek egiten, eta noski bat transmititzen, aldun guztia eta gehiago, eta zuelako proiektuek ematen dute osotasun bat, ez? Guazkera, alegintzen gara, modu puntalagoan aritzen. Itzegin nahi duzuenean, esarete zertan hasi behar, esperientzia hori sortzerakoan edo partekatzerakoan, asko hitz egin da baita ere, divertitu behar direla, ondo pasatu behar dutela, sentsazioak positiboak sustatu behar direla nolabait, ez? Eta materiala anitzak aipatu dituzue, jolasak, sormena, aspertzeko unerik ez daukagun gizarte honetan, dana eraman behar da horretara, gamifikaziora, lotuta joan behar da beti gamifikazioa nolabait transmisio hori sortu alizateko? Zer uste duzue? Ez dut uste. Berak esan dago, batzutara aspertzie irakaskuntza bat bada, eta ni bai pentsatzen dut, ni pentsatzen gure saioetan asko aspertu egiten direla, edo eurentzako oso momentu deserosoa dala, esan dutena. Ez, dinamika bate egiten zabiz, edo, ez, bueno, estenatokira igon behar gara, eta jendea dau, ez blokeatzen dana, eta negarrez azten dana. Pertsona horrentzako ez da izango divertigarria, baina da esperientzia bat. Da esperientzia bat, non bera hartzen dan, bueno, igual hau ez da nire tokia. Edo ni orain momentu honetan ez nau prestau egiteko. Eta hori baliogarria da, ez? Osea, ez dut ikusten beti divertigarria izan behar dana, baina egia da, pentset, uste dut nik, ez? Gelako asperdura horretatik apurbet irtetzi eta hobeto pasatu aldabezen momentuak, jolasgarri hauak izetie, eskertzen da bela. Eskertzen da bela. Asko deskonektatuta egoten dira beste ikasgai batzutan, aspertuta, esan lehiutu begira, eta aspertuta total. Hori horrela da, ez? Eta orduan, ez dakit, kulturarekin lotutako, kultura gozamena ere bada, eta konektatzea. Orduan, hori da igual klasean nahi izaten duguna. Abino, adibidez, bertso klasetan ere, doinuak ikasi barri izaten dira, eta bertso zarrak, gero eta zailago da, ez? Guk ere ez ditugula asko erabiltzen, baina rebindikatu nahiko nituzke ere, lasai egoteko momentuak, eta guzti ulertu ez dituzun gauzak entzuteko edo irakurtzeko momentuak, eta horri buruz hitz egiteko baitzai gustatu. Hori da, baitzai gustatu, motelegia zen doinua, bueno, baina guk adibidez klasea antolatzerako orduan, hasierako momentuan olako gauzak egite ditugu, doinu bat ikasi, entzun eta komentatu, entzun esan nahi dut, entzun eta komentatu, eta gero, gozamena edo game pixka bat, ez da? Eta bukaeran, izten saiatu bizitako esperientzia hori, nolako izan den. Normalki txirrina jotzen du, eta korrika doaz, Eta gero, bebai igual ikustea aztertzeak ez duela zan nahi gustatuko zaizunik, hau da. Pentsatzen bagutana doala harin eta izan behar dela gustokoa ez? Inkluso telesarietan, oin jendea emoten diola lagun batek esan zian, emoten diola aurrera, jakin nahi duelako zer dan, eta zuko, jola letze. Orduan behar bada naiz eta egon aspertute, edo hori zaudelako hau irakurtzen, eta baina igual bukatzean usten dizun sentimentu hori gozagarria da bai, ez? Osea, abiadurak ez du baldintzatu behar gozamena nola baitez, eta bai ematen du batzutan batez ere igual liburu bat esasten zarenean, joa guztia irakurri beharrak, suposatuko ez dakizten bat ordu, ez dakit bakarkako lana hori, eta gamifikazio hortatik nahiko urrun dago, ez? Orduan, bai, suposatzen du hori, osea ez dugu maskaratu behar, suposatuko du hori, eta egongo da tarte bat zure bizitzan horretan dedikatua, eta egongo zara flasik gabe, irudirik gabe, musikari barik, eta hori guztia gabe, eta alere behar bada gustatuko zaizu, ez? Orduan, igual ez esan
ez saiatu gu, hortan tematzen nola ez? Jolasabarik ere, ez dakite, gelan, klasean, irakazteak, zenbat ordua goten dira hor. Eta behar bada ezin dira atera gaulkitik, baina horrek ez du esan nahi, aspertuko diranik, ez? Edo aspartzen badira ere, ez dutela ez ikasiko, ez? Orduan, nik uste dut, azkenean dela, nola, eremu askotara eramatea eta saiatzea, bestetan ere, ez izan bildur aspertzeari, ez izan bildur haunek esa izateari, ez izan bildur ze bebaitago transmisio bat hor. Berbadas momentuan, akaso behar dozu pixkat lan gehiago, baina talde lana ere da, ez? Osea, ez da bakarkoa naiz, eta zuk egon liburuarekin jakina, demorosan irakurtzen zu bakarrik, kolokesea, badago gero elkarrizketa hori. Eta elkarrizketa batzutan bada WhatsAppetik, eta audioekin, eta ez dakiz zer, baina batzutan ere bada gelakidearekin ondoan, ez? Eta igual irakasleak esan dizu izilik, baina ari zara, izaten hor. Orduan, bueno. Guri proiektu bat nahi zazpikanturen proiektuan, azkenan errepasoa egiten dela kantagintzari eta azten zara 16. mendean, eta karo hor, eta bueno, ez da gaur eguneko kantuak ere badauz, baina igual kantu oso geldoak. Eta begiratu ikaslei, eta esaten zula, baten bat, esplota ben bidau. Baina zu, horri egin behar dozu, ez? Bueno, zauz kantu hori erakusten eta egiten dozu, eta ez dozu mosten ikuste dozu zelako urduritzen eta dauzela espertzen dauzela txarto pasetan, egiten dozu eta zatutzen zu, ezintasuntxue dekozue geldi egoteko, eta gero igual, bai egin behar dozu, ni behintzat edo gu pentsatzen saiatzen garela, ikusi oso hori, igual hor ez da bela asko disfrutau edo ez direla oso eroso egon, eta igual gero bilatzen dozu hori egin, eta igual gero beste momentu baten bilatuko dozu orekatzeko edo beste zeo zer. Baina hori bebai emon behar da. Nik ez dut, uste dut oso... Aurreritziak ere dipatu, aurreritziak ere izango nuko ditugula irakasleok bertso doinu zahar bat irakusterak orduan, espertuko dira. Hobeto rapa. Hori oso tipikoa da, ezta? Badirudi rapa delako ez dakin ongoa, gehiago gustatuko zaiela. Eta, egia da nik daukate 12 urteko seme bat, atzo gonzela ordu bete, rapeatzen bera bakarri, bere gelan, kiston astakeriak esaten. Eta gazteleraz, euskaraz ere egin dezake, baina gazteleraz. Baina, bertxotan ere egiten du. Baina, irakasleok badugula, edo irakasleen artean badagola hori, ez? Eta aurrekoan adibidez, eskola segregatu batean, ez daukadan txuririk, nola baita esateko, eta gero ez daukate doinurik eren ondikasi, pentsatu nuen, Maritxu nora zoaz, erakutsi barko diet, eta pentsatzen nuen, Maritxu nora zoaz, hau bentzako, ze izango da, oso zarra da, eta, horre gontzan, pizkat atzera egite bat, eta gorputzetik pasatzen saiatu nintzen, zutitzen, kantatzeko, eta oso gustora egon ziren, eta hasiera batean nire aurreritzia zen, Maritxu nora zoaz, hauei, baina, geroztik doinu badakite eta zerbait egin dezakete beraiekin. Eta, esplikatu nintzen, nien, orain Tinder dagoen bezala, garai baten iturria zegoela, eta, pixkate hortik, nantzatu nituen. Nik aipatzen nahi nuen, gurean adibidez, ja berez, interpretazio zentroaren kontzeptua ja supertotxoa da, ez dakit noa zoaz, eta Euskara interpretazio zentroa, ez da, ja berez ematen du espergarria, guretzako ere, bai. Ez dakit, edo museo bat aipatzen duzu, eta oso museo salea, oso arte salea denak, esango du, zezoragarri, eta gainontzeko gehiengoak esango duen plan, ez? Osa, ni ez noa asteburu bat Manchesterera museo batera, ez? Orduan pixkat, sozialki ere, eta ikasleak datozenean, etorri badatoz ja egituratutako interpretazio zentro batera, non badakiten informazio iturri bat jasoko duten, eta hor naiz eta dinamika batzuk egin alik eta alaienak, parte hartzailenak, bango dela informazio emate bat, eta helburua badela gainera zu neurri batean informatuta ateratzea. Nahi uste orokorrean ondo funtzionatzen duen kontua dela. Ados nago beldurrak kendu behar diogula, ez? Askotan hori hain hiperestimulatutako garai honetan, eta ni neu ere hartzen naiz nire hiperestimulatuta bizi naizela, eta ni neu ere aspertu egiten naizela gero eta gehiago, eta horren kontra borrokatzea ez dela erreza. Eta batzutan guk izaten ditugu talde batzuk, basaten duzulen plan, luze egin zait, eta beste batzutan oso ondo funtzionatzen du, ezta. Behin uste berei ere aukera ematea dela, ez? Askotan interesatze zaie uste duguna baino gehiago. Edo igual hori, hasierako 10 minutuan deskonektatut daude, eta zer gertatzen da, eta konektatzen dute edukiagatik,
islariak momentu baten konektatu duelako beraien intereseko zerbaitekin, eta interpretazio zentroak ere atala ditu, ez da ukitu ezin den leku bat, ez da eliza bat, ez dakit ez, badaude lekuak interakziorako, bilatu ditzakezu espazioak, babitu interesatzen zaitu, hemen, hau, bestea gehiago gutxiago. Eta gero, beste alde batetik bai guzti dut beharra dinamikak eta egiteko, ez azkenan bestela berez ja askotan hezkuntza naiz eta irakasleok eta ahalegin handiak egin, parte hartzaileak eta izateko, gero horrago beti exigentzia, informazioa transmititu behar da, eduki batzuk eman egin behar dira, ikasketa batzuk bermatu egin behar dira. Guk ez daukagu presio hori, baina behar dugu beharra, ez? Esateko, hau esan gabe ez ditugu etxera bidali nahi, ez? Eta hau esan nahi diegu, eta hau kontatu nahi diegu. Horren nik uste dut hor, nik uste komplejure gabe jokatzea ondo dagoela, eta jasotzea bere feedbacka, eta izu, aspertzen baina, eta aspermena gaizki bizioa dute, ikusi beharko dut, orokorra bada, ikusi beharko dugu, zertan ari garen hanka sartzen, eta zertan egin dezakegun nobera, ez? Egon hori. Aipatu duzu gainera Laurak, esperientzia partekatze horretan, aurrek edo gazteek ahotsa hartzen dutela, beraiek ere nolabait lan horien protagonista bilakatzen dira, ez? Eta zehar lerroa atera da ere, beste gaitasun batzuk, beste trebetasun batzuk, beste arlo batzuk lantzeko aukera ematen duela. Uste duzue gaur egun hezkuntza horrela bideratu behar dela? Nolabait beraiek bilakatzea erdigunea, beraiek izatea beraien autuen eta nolabait edukia jasotzeko egoera horren protagonista eta horrelako modutan igual bideratu daitekela hobeto kasu honetan euskal kulturaren transmisioa? Nik uste parte izatea, konkreturari gaur hona oso konkretu. Atzo, kanpesun egin nuen DBH-en ematen dut bertsolaritza, eta lehenengo maila, bigarren, hirugarren eta laugarren DBH-en gela bakoitzeko. Eta egin genuen tal mailen arteko txapelketa bat. Hor nabil DBH-en, keska hori konpartitzen dut, eta ez da orokorra, oso leku espezifikoa da, nun lantzen den, eta zer egin, ez? Eta aurten planteatu, edo esperimentu moduan planteatu diet, bertxotan egiteaz aparte, daudela beste gauza batzuk, gaia jartzea, aulkia jartzea, epaitzea, aurkestea, kasetari lana, eta, gela bakoitzari gremio horiek edo egiteko horiek banatu eta egin dugulako txapelketa bat, bakoitzak zeregin bat eduki duen nola baita esateko, ez? Eta sartuta, aulkiak eta hori jarri gabe dutzen dituen, esan hori ere, egin behar da, soinu ekipoa ere, montatu behar da, norbaitek montatu behar du. Eta, bizipen hori ikustea, ze ohituta daude, uste dut, aurrak eta gazteak ere, dana eginda edukitzera, eta konsumitzaile hutsak izatera, ez? Orduan, bai uste dut, edo behintzat atzoko hausnarketa da, ikaspen handiak daudela hor, bizipen batetatik, eta dena beraiek egin behar izatetik, edo, ez? Eta etxean ere, aplikatu beharko genukela ziurrenik, dena eginda ematen diogu, eta horrelako jendea dator etorkizunera, bestela. Nik zuke zasunan ikaslea erdigunean, uste dut oso perfektu ez hitzaz, ez da, baina oso utopikoa moduen segia da, irakasleak manejatzen da bezen ratioekin normalean, ia ezinezkoa dela ikasle bakotzari bere momentu emotie. Oso saia da. Uste dute horti joan beharko litzakela edo saiatu ahalik eta gehien hurbiltzen euren nahietatik eta euren motivazioetatik eta baina batzutan uste dute ezintasune baliabide humano aldetik bebai badauela. Eta igual hori egia da gure proiektuetan bermatu hau egon aldala. Zentzu baten, eurek aukera gehiago eukin aldabe gauzak erabakitzeko, gure kasuan adiz proiektu, irakasleak beraiek erabakitzen dabe, nor sartzen dan antzesle, nor sartzen dan dantzari, nor gidoilari, nor zuzendaritza, nor ikusentzunezko, hor badeki aukera hori, baina, ulertzen dut zaila dela egun orokotasunean bebai irakasgai guztietan hori bermatu alizetie. Bidea igual hori zen barko zan, baina, eta espero dugu izetie,
baina, bueno, bidie egin behar da. Baina egia da, kulturak, igual, kultura berak, zuk esan duzuna, plaserretik, arteagaz harremanetan egon da, errestu egiten dauela bide hori hartzie. Horrekin ados. Eta bebai ikusten diot, nahiko korapilatzua da, ez, gaia. Ze askotan ere zentratzen badugu guztia norbanakoren beharretara, ez? Hor alde batetik egoa, hori oso artisten kontu da, ez? Eta antzietatea bebai, ez? Orduan, uste dute bakotza jakinda bat duela, esaterako zuk esan duzun horretan ere, batek ipiniko ditu zera aulkiak, besteak bakoitza jakinda paper bat duela eta bere behar hori nolabait haseko dala, taldearen parte sentitzea, ez? Askotan, hau da DBH3, ni naiz DBH3-akoa, osea, muerteakoa, ez dakit, osea, taldeko kontzientzia hori behar bada izan daiteke ere, modu bat, ez? Osea, susausor, egongo zara egunean 6-7 ordu, ez dakit, zenbat diren, izango dituzu bihatze den, ez dakit zenbat ikasgai, eta esaus bakarrik, ze, klaro, norberaren izten hori aldarrikatzorrek eta bebai, hori behar hori guztiak ongi azetzeak dakarrako ezinbestean antzietate hori ere. Osea, derrepente zu zara, zure beharrak hauek dira, eta espadira hauek, eta baldin eta dira, eta gaizki egin badute ez dakiz zer, eta aizelotza, ze behitu hau egin behar nuen ez dakiz zelan, osea, sama bat ere ipintxea izan daiteke, horregatik korapilatzua ikusten duen, baina, jakinda zeran zaren zer behar duzun eta ondokoak bebai elkarrekin harreman bat izatea eta guztiok DBH3-aren taldekideak zaretela jakinda eta giro hori sortzen behar bada igual talde gisa, ez, hobeto jasoko da hezkuntza bera. Orduan hor ikusten diot nik hainbat kontu, ez? Egoaren eta aipatu duzula, tela marinera. Autoezagutza, sortzaileak, lehenengo pausua da, bere burua ezautu behar du, eta adierazi gero, ez, nik uste dut. Orduan, adin hortan erabearoan oso importantea da autoezagutza, eta hortarako probatu behar zara egoera ezberdinetan. Eta zentzortan hezkuntza mota horrek edo gure bezalako jardurek ematen dute aukera, probatzen zure burua gauza ezberdinetan eta zure bidea edo zure mugak edo zure gaitasunak experimentatzen eta behar bada eskolako bestelako karratuen barruan ez daukate aukera hori. Emaitzaren presiorik ezak ere ematen duela malgutasuna, ez da egite, zure buruari permititzeko beste modu batean jardutea. Ez daukazu emaitzatere itxi beharrik, momentu batean aukeratu ezakezu ez parte hartzea, edo ez hitz egitea, edo ez bukatzea, edo egotea egon gabe, edo egotea bigarren plano baten. Baina aldi berean iruditzen dit importantea, eta gustot kultura dela tresna bat, jendeari aukera emateko, gero kultura esaten duna zertaraz ari gara, bertsolaritza jende aurrekotasuna entzute aktiboa da empatia, aipatu da, eta ez dakit, literatura izan daiteke imaginazioa, izan daiteke idazketa, izan daitezke ez den bila kontu, ez dakit ez askotan pentsatzen dut, gure lan taldean badago Gabriel eta arte mundutik dator, eta lorategiaren proiektuak niretzat aiaz, ni ez nator lain beste mundu hortatik, niretzako puntazo bada, ze oso interesante iruditzen zait, bakoitzak berea plasmatu alizatea bere erara, eta bere esfortzuarekin. Batek dedikatuko izkio 2 minutu, beste bateko 20 eta estateko 30, ez? Azkenean zu bazara egiten ari zaren horren protagonista, inok ez zaitu epaituko, helburua zure ekarpena egitea, batzuk, biztan egoten da gogori gai egin dutela, baina igual horrek transmititzen du pila bat, ez? Ez daukazu gogorik, beraz, zuretzako euskera igual da. Hori da, bai, eta azkenean egiten duzun ekarpena hor gelditzen da, eman diozu garrantzia, edo ez diozu eman, zuk izan duzu aukera, izan duzu fokoa, bada ere zure lanketan, da gero bestekin hartu emanean jartzeko. Ez dut kultura dela tresna oso importante bat, eta iruditzen zait guk gehiago euskaratik, euskara kulturari gabe ezta, eta euskal kulturari gabe ezta, transmisiorako kultura dela tresna bat, bakoitzari espazio bat emateko, sortzeko, hausnartzeko, eta behar bada askotan oso hitzeskoak garen ontzat, badirela modu batzuk, hainbeste hitza jarri gabe ere adierazteko, ez? Behin Orozkoko lagun batek esatezian, ikasleekin etortzen, nahiz akordatzen Ugaoko ikastetxetik edo, eske konturatzen naiz, ze gutxi espero nuen ikasletaz, eta zelako gauza ederra egin dituzten, ez? Eta ze gaizki sentitu nahi zen, gero, imaginatzen nuen,
lorategian, dedikatuko izkiete 2 minutu, egingo dute ez, rollo euskeriko, ez dakizu, eta de repente, ze harrigarriak, ez dakit politak, satarrak, baina, bueno, bera harrituta galditu zen, ez? Orduan hori, iritzera batzan kulturak ematen dituela bideak, badela maritxunora zoaz bat momentu jakimaten katarsirako bidat izan daiteke, eta zuk ez duzu espero, edo ez dakit, ez? Edo liburu baten komentarien idazlea ezagutzeak eman aldizun vibra, ez dakit, ez? Horrazkenean bada gozamenerako, eta igual hezkuntza sistemak berak, sortzen dituen presioetan, ez dakit, ez pitzaduratzoak, ez? Gauzak egiten beste presioa kentzen joateko, ez? Gauzei. Beste aldi ebe badeko, ze batzutan, pasetan dela kultura beti lotzen dela dibertsioarekin, ondo pasatzearekin, eta hor gertatu alda kontrakoa, ikasleek merezi dauen balio hori edo ez emotie. Proiektuei edo kulturari lotutako gauzei. Beti esatea ondo pasetakoaz edo, eta azkenean hor, ez bada ube bai implikazio maila bat euren aldetik jasotzeko, irakaskuntza prozesu bat izen daiten, hor bai sortu aldie, beste aldea badeko la. Eskolak ze garrantzia ematen dion, familiak ze garrantzia ematen dion, gizartek ze garrantzia ematen dion, eta hori guztiaren seme alaba dira. Irakasleen implikazioaz hitz egin duzu ez, zein garrantzitsua den aurreko lanketa hori egitea, unean unekoa gero proiektu hauetan parte hartzen dutenean, eta gerora ere ikastetxera bueltan edo ikastetxea edo gela barruan zer gertatuko da, ez? Ze ikastetxearen komunitateak eta batez ere hartu eman zuzena daukaten irakasle horien garrantziaz, ez? Horri buruz apurtzu bat komentatuko dugu, eta gero ikusi hemen irakasle pila bat daude, aber irakasleek ere zer behar dute eta gauza hemen ta-ta-ta-ta zuen egiten, zesateo zuen. Aber zuek ere, bai. Bueno, nikako irakaskuntzaren ideala daukat, eta nik uste dut, adibidez, bertsolaritza klaseak ematerako orduan, bizi izan dituela esperientzia oso politak, oso jende onarekin, eta ikasi dut pilo bat. Egia da, egon direla irakasleak, igual ez direlako gaiarekin identifikatzen, edo inseguridadeak zituztelako, hizkuntzarekin, edo bertsolaritza oso urrutikoa zaielako, edo aurreritziak dituztelako, igual modu pasibo batean kokatu direla, baina, bueno, bebai gure ardura da, zerekin bat ematea irakasleari, eta bere gaitasunen arabera, umeekin egiten dugun bezala, irakaslearen bere limiten baitan ere, ematea rol bat, paper bat, edo ahaztea hor altzari bat bezala eskina batean, ze gerta daiteke, azeleratzen gara, eta hori ere gerta daiteke. Baina nire ustez bien artean egiten den lanak, hori, zuke ere aipatu duzu, izugarrizko balioa dauka, eta urrentzako egotea beren tutorea, esate baterako, importantzia ematen horri, behatzen, zen ere ustez ere guk behar dugu, aurrak ezagutze dituen norbait, behatuko dituena, eta emaitzaren valorazio bat egingo duena, ez, baita ere. Eta aurrek behar dute, edo onespen hori, edo amaren, edo aitaren bizto buena bezalako zerbait. Irakaslea ere, karo, bera hor dabil, ez? Iraiatik kainara, guagoaz, egiten dugu gure orduko horixe, eta gero gainera honen ondorio danak jaso eta erabili, eta albadu erabiliko ditu, zelan ez, horregatik soa zara, ez? Berak eskatuta joan zarelako, ez? Osea, baina bai uste dut, zaindu behar dugula eta maitasunez bere rola, bere lana, eta esan duzuena elkarrizketa hori bai aurrekoa eta ondorengoa balorazioarena. Ez oso importantea da jakitea hori saioak mesede egin du edo izan da gehiago kasi errekreoa bezala, ez? Askotan gertatzen da hori, behitu badator ez dakit zein idazle, azu idazlea zara, ala, eta zein, osea ez dakit, venga, ez dut egin behar, ez dakit zein, horixe, hola. Eta orduan, begira, igual, pixkat urduri ez, zure torrarekin ez, hasikeran esan dudan irakasle horren gogoetak, zerekin behar dut, ez badute gustuko, ez badute nahi, uste baute ez dutela behar, ez? Eta saioaren osten aizu batzutan balorazioan, ez askotan oso arrazatea, oso ondo nahiko, baina oharrak. Eta hor, idazten dutenean, gerorako balorazio horrek oso meze egiten du, bueno, behintzat guretzat,
ezinbestekoa da, ez? Jakiteko, sekar ondorioa igual ez da horren beste, zurea bere lanan, baizik eta bere lana ere zurean, ez? Junsara, hori, ilusio handi saio hori prestatu dozu aurretik, ikustera irakurlearekin parez-pare jartzera, hause da liburua, hau da historioa, hau da, eta zer, honek zerbaiterako balio du, zelan, zer, eta txikia baldin eta bada, naiz eta izan, laletze da feedback hori, balorazioa, eta horrek ere nolabait ematen dio bidea irekitzen du, ez, urrengotarako ere. Hor biak egoten diraz. Nik uste, dator, balorazioaren kontestot importantea, las eskolan zuk egiten duzu, eta zure autopertzepzioarekin gelditzen zara, edo eukidezu alako egun bat, ala jaso duzu, baina importantea da jakitea, eta gero, guri hemen gertatu zaigulako, ez askotan irteeraren kontzeptuaren barruan sartzen garen ez, askotan irakaslearen irteera izaten da, eta etortzen da, eta kafe hartzera, joan. Sarri gertatu izan zaigu iraganean gehiago, eta erakien, bat ardura mailan, noren ardurapean daude umeak, ez? Maila horretan da azten genuen, da, ero bigarrena, eskiz zentzu dukago hemen hau egiten, eta irakasleak ez ikustea, gero hemen gertatu dena ez, utxune mental bat izatea pertsona baten tempusean, ez dauka zentzurik, eta gaur egun alegintzen gara, ez da ohikoa, baina izan dira garaiak, irakasleak zen, orain txegatoz, eta 40 minutura saldu, eta, irakaslearen figura eta honezpena gauzata aipatu dela, ikasleek azkenean nori begiratzen diote jakiteko pasatu naiz ez naiz, pasatu ondoari naiz aritu, guri ez, begiratzen diote irakasleari. Beraien figura erreferentea bera da, eta guretzat oso importantea irakaslea gota, ze behar bada irakasleari etzai egokia iruditzen egin duguna. Edo betu eitekela, edo horreko bat egon zen da oso errepik egorra iruditu zaio, eta netzako importantea da, balorazio hori jaksualizateko horregotea, parte hartzea aktiboa bada, zoragarri. Ez bada sentitzen parte hartzeko, ze igual ez du horrelanketarik egiteko aukerarik izan, heldu da, eta berreztu zuzukoarin derrepente animatu behar, ez dakizun zerbait, ez du sobre exigenteak izan behar, baina, bintzat egotea, ez? Egotea, eta zure presentziarekin, taldetasun bat transmititza, azkenan ikasleak ere askoz, taldeago sentituko dira, denokari bagara, eta ez hainbeste, ez? Gaur tokatzen da ezitzaile hauekin hau egitea, eta gero bagoaz, metroa, ez da egitez, baskal ordua eta biharkoak, ez? Orduan, importantea, netzako ezinbestekoa eta oso lagungarria. Guri irakasle asko galtze osko, egon alnaz, saioen barruen, eta egon zaitez, mesedez. Ez que, da, ez, familian moduen, umiek dekiez erreferenteak, izin aldala ama, aita, mama, dekona, eta eskola orduetan dekie beste referente bat. Eta referente hori da ziurtasune eta babesa emote dotziena, zaintzen dotziena. Orduen, referente hori presente badekie, eurek sentitzen die zainduak. Eta orduen hor, ez dakizan, badeko zentzu bat danak. Bestela, eta batzutan ez da, nipezatzen dut batzutan, askotan ez dakitelako, galdetzen da irakasle, zer egin aldot, edo zuk esan, eta hengo jarriko nazamen, edo bestien, ez dakizer, eta beste batzutan, batzuk ez dabe gure, eta dauz euren azterketak zuzentzen, eta ez dakizer, ez? Horako normalean, gure kasuetan behintzat, ziurtatu dugu, osea, hau da zientifikoa, kasu horietan, proiektuak ikaslengan, ez dago eraginik haukin, osea, ez dago funtzionatu. Gero ez die joan gelara, ez dabe horren inguruen berba egin, zelan egon da, aspertu gara, igual haber beste gunan, ez da nesegon... Etako edukiak lantzeko, inkluso, lagungarri izan daiteke zubiak egiteko. Claro, beste irakasgai batzutako gauzak lantzeko, eta badabe elkarrizketa bat sortzeko, iritzien inguruen, niri gustatzeaten, niri ez, niri bestatzen dut oso beharrezko edala. Hori eta familiak bebai. Alik eta implikatu hau badauz, gure seme alaben moduen, ez? Ezu interesa pizten badozu eta jartzen badozu zer egin dozu gaur ikastolan, eta zer egin dozu, eta zer zautzu irakasle, eta ondo gonzara, eta guztiago, kontatzen dotzu, ez? Ez bagozu inongo interesik, ume hori bez da etorriko ezer kontatzen, berdina da. Hemendik, irakasleen aldetik, bateren batek, ekarpenen bat, gurean behintzat ikastolan tailerrak eta jasotzen ditugunean askotan eskatzen digute kontrako, ez egoteko barruan igual kutsatzen dugulako ikaslek egingo dutena edo eta gero adibidez bertsolaritza sari garela aurrekoan jarri nien ikaslei Bizkaiko finaleko pasarte bat Sabatek kantatu zuela bullyingari buruz eta egon ziren gozatzen, baina bereziki gelditu noen momentu batean eta zanien eta armaietan bilatu irakasleak.
eta topatu zituzten ikastolako 3 irakasle, eta hori izan zen eurentzako fantasia bat. Baina, benetan asteburuan geratzen dira irakasleak elkarrekin, eta benetan doaz bertsoak entzuten, eta horrek eman zion buelta, egiten ari ginen guztiari, eta batean bilakatu zen zerbait divertigarria, gozagarria, eta bar. Edo gero adibidez, batxilergoko ikasleekin kolonialismoa lantzen eta erabaki minan irakurriko dugula. Irakasleak badauka gaitasuna kurrikuluma erabakitzeko. Azkenan hori ez dago jarrita historian egin behar denik, baina erabakitzen dozu, irakurriko dozula liburu hori eta tartea eskainiko diozula euskal literaturari jorratzeko gai bat, adibide bat jartzearen. Guztuen arabera geratzen da pixkat, ez? Zena dut, bakoitzaren formazio eta guztuen arabera, bai, kurrikulumak ematen dula margena, baina euskal kultura dago oso definitu gabe. Ez? Bai. Beste ekarpenik, irakasleren batek zenolako esperientziak bizitzen duzue horrelakoetan, lehen esan dugu, ez? Batzutan harritu egiten zaretela ere, aurrek edo gazteek, ekintza horiek burutzerakoan, beste gaitasun batzuk ateratzen dituztela, beste dizdira bat, ez? Ikusten zaiela beste arlo batzuetan. Horri buruzko aipamenik edo daukazue? Bai, nik beti esaten dut, ni irakaslea naiz, baina kultura mundutik nator eta lehenengo esperientzia izan nuen Erikarekin, eta zoragarria da, egia da gelan oso marko teorikoan geratzen garela askotan, eta naiz eta altzatu gauzak edo zaiatu praktikotasun horretara eramaten, gelak ez dauka arteak izan alduen bapatekotasun hori, beste bizipen batzuk dira, atseginak edo ez, baina bizipenak dira. Eta gu geratzen gara irakasleak askotan oso urrun geratzen zaizkien teoria horietan, ez? Eta orduan hori bizitzeak gelan lekurik ez duten umeek leku horietan, edo uarte horietan lekua topatzen dute. Eta hori da guretzako supera aberazgarria. Baina hor sartzea, gu irakasle bezala hor rolak apurtzea ere, gure rola apurtzea ere, eta hor sartzea, azkenean hor gertatzen da, ez? Marabila eta esaten duzu, ostras, zer ikusten nago hemen. Orduan, guretzako zuek esaten duzu, ez? Irakasleak garela apurtzu bete aspergarriak igual, baina egia da guretzako ez txantzetan, Baina guretzako kasu askotan edo niretzako izan zarete uarte bat, ez? Ze azkenean ekartzen dituzue beste bizipen batzuk, beste esperientzia batzuk, onak edo txarrak, baina dira esperientziak. Orduan, Hain justu horri buruz hitz egiten, beste aldetik, streamingez jarraitzen duen irakasle batek esaten du, irakasleen implikazioa oso importantea da, noski, baina horretarako formazioa eman behar zaie, formatuak egon behar dute. Nola ikusten duzue hori Nik uste du magisteritza eskoletan uztartzeko, dan egiteko, hemendik ekarpen badako? Ez, baina... Nik apurtxo bat hortik eta bi gauzatxo lotuta lehenengo eskerrak eman, eta pilo bat nire idealerako edo pilo bat idea etorri zaizkit burura, baina orain daukat kezka bat nik. Eta ona etorri baino lehen ere banituenak. Ni ikasle bezala eduki dudan esperientzia izan da oso euskalduna, gune euskaldun bat, gero lehengo esperientziak irakasle bezala ere, eta orain nago, nahiko ez, oso, eskola erdaldun batetan Bilbon, eta orduan, eskerrak ere datoz entzun ditu dalako, apuntatuta egin ditut. Landasuri, Lantziego, klaro, nire hori da. Eta horri ere izango da ziurrenik erantzuna disiplinartekotasuna ere, baina nola egin. Ikasle hauek, eskola honetako ikasle asko, denok ditugu, baina dituzte igual motxila bakoitzak, etxetik bere motxila nahiko potenteak. Motxila horiek sufritzen eta sentitzen dituztenak gazteleraz, erderaz. Gero dago ere bai,
arazo edo, hizkuntza mailan ja, sormenera jobarik dut naiz askotan ez dakitela gramatikalki edo hiztegia oso mugatua dutena. Eta orduan, hoiek errealitate hori ikusita, beste guzti hau, gaur jaso den guzti hau, eta niretzat oso aberatza eta oso oinarrizkoa den hau, baina nola landu. Ni alegintzen naiz, ni horren aldekoa naiz, baina batzutan autokritika edo egiten dio nire buruari guairati. Enabil igual lar adarretatik, lar utopietatik, joaten, ez dakit, horixe, ez dakit azaldu nahi zen. Bai. Nik uste telekurietan klabea dela gozamena, eta parte sentitzea, eta ambizio handirik ez. Esan nahi dut, badoaz, poliki aurrera, eta ez, gehiegi jarri gabe zure buruari, adibidez nik badakit, zenbait lekutan, kopla bat egitera ez dira iritsiko neurrian eta doinoan sartuta ondo, ez dituztelako silabak sartzeko nahikoa rekurtso, osea, sinonimoak, hitzak, baina, bueno, exigentzia maila jetxi eta parte hartzea bera ere izatea euskaraz ari dira, euskaraz pentsatzen ari dira momentu honetan, edo euskara ez da hain gauza arrotza beraientzat momentu honetan, sortzea euskaraz. Eta, bueno, nik uste dut hortik eta bizipen positibo batekin lotzea euskara eta ez gauza zail batekin baizik eta asko jetxi behar duzu zure buruaren pentsatzen. Eta hori iztu dela, dikotomia hori apurtzea ondo eta txartorena, esatea, ikasle horiekin ere, ahoskot bertsolaritzen, idatzi ze salto egiten dugu eta frogatzen dugu ia zer urtetzen den, hori. Bai, eta txalotzen dugu, eta... Bukatzen joan bargara, eta gai asko utzi ditugu hor, agian urrengo deialdirako utziko ditugu, baina azken ohartxo bat erreferentei buruz, ere gai bat dela atera izan dena, nola lortu genezake euskal erreferenteak egotea, belaunaldi gazteentzako, globalizazioaren garai honetan, nolabait ez dakitela norden Mikel Laboa bat, baina badakite norden Taylor Swift bat, ez? Orduan, nola uste duzue bideratu genezakeela bide hori? Ni hor bebai, ezakit, hor gabiz probak egiten, eta berzer... Nik ustote saiatu barko gineke, eureri gustatzen jaki esen edo disfrutatzen daben horreri gehien hurbiltzen jakosen referentiek eskainiz, baina egie da batzutan ez da bela funtzionatzen, ze igual gu lehengo saioetan igual galdetzotzen zuen, zer gustatziatzu gure kulturatik, euskal kulturatik, eta eta ez dakit, ezagutzen dut zeo zer, bulego, zetak, zeo zer, eta ze musika entzuten dozue, reggaetoia. Bueno, orduen, soaz etxera, saiatzen zara, euskal reggaetoia beba dau, ez, venga, guazen nipinten hau. Eta soiez, eta, ez baina, ez da reggaetoia, ez da gure reggaetoia. Bai, hau reggaetoia da, bai, euskeraz, baina ez da berdina. Nik hor, zintzo, zailtasunak dekoguz, askotan, eurek gana, heltzen diren referente horiek bilatzeko eta eurek bebai engantzetako, zintxoki esate hotzu ez dala berdina, eurek beste erderara oitute dauz, eta orduen beste gauza batzuk topatzen dabez. Baina, ni pentsatzen dut ekinien, eta alik eta sortzaile hau gube bai ezagutuz, olako gauzak egine sortzaile berriak sortu daitezen eta euskeraz sortu dezaten, eta ekin eta bilatu arte eta zeu zer topatu arte engantzetako, baina nik gube bai gure zailtasunak deko guz. Tipulo baten azalak bezala, nik uste dut gertu kilometro zerotik, bere bertsoeskola, bere herriko bertsoeskola, hori izango litzateke idealena, ez? Horre gertuko tasun hori. Baina, Xabi Paiak esaten du, ez? Entzun diogu beste jardunaldi batzutan, eta horri buruz hausnartzen gabiltza Fernando eta biok esate baterako, azken aldian, kulturaren oinarrizko saskiaren ideia hori, ez? Eta igual bada ona ekartzeko modukoa. Kilometro zeroko patatak eta letxuga eta ez dakize bezala oinarrizko produktuak, kulturak ere uki beharko lukela tokian egokituta, baino saski bat
jakin beharreko hori horrek adostasun bat eskatzen dugu artean. Hor sartzen gara, ja, komunikazio, zelan bizi duten beraiek, zelan jasotzen dute zer da euskal kultura beraientzako, ze baloretara dagoen lotuta, zenolako posizionamendua daukan, euskal kulturak beraien burutan, ze batzutan, zer rollo, ja, lehenengo hitza da, zer rollo. Edo antzinako gauza bat dela, edo nekazalguneetara oso lotutakoa, antzinako bizi modu batera lotutakoa, hor badago ere, asko, hausnartzeko eta mugitzeko eta egiteko, ez? Baita, nik uste dut, identifikazio lana ezinbesteko, ala, eta azkenean norberak aurkitu behar duela, ezagit bere antzeko norbait edo, azkenean ez dakitan. Pertsona hori eduki nahi duzun, edo pertsona hori izan nahi duzun, ez? Benik zut, emozio hori baliatu behar dela, eta joen, erabezala bezalako gari batan ere gehiago dana, oso intensoa, eta azkenean, ez dakit, idealizazioak, mirespenak oso borborrean daude, ez dakit, horre bertsolari aldizkaren usteetik zutela inkesta bat, eta ez dakit zenbat gazteri galdetu zieten, bertsozaleak ziren, zein zen beraien bertsolari gustukoena, eta arrasatu zuen Nerea Ibarzabalek. Netzako ez da kasualidadea. Hor badago datua, zeatik arrasatzen du Nerea Ibarzabalek. Zeatik jende horri, jende mota da, euskalduna da, euskaltzalea da, bertsozalea da, eta gustatzen zaio Nerea Ibarzabal. Ze ordezkatzen du Nerea Ibarzabalek? Ze garaitakoa da, nolakoa da bera fisikoki, nolako katzen da, ze gauza egin ditu, txapelketan kantatu zuen Harry Potterren doinuan agur bat. Ez daitez, badira behar bada guretzako, ze graziosa, baina izaiteko lako gauza txiki bat, behar bada zure mundura gerturatu zaitzakena, ez da? Konektatzen duena, bai, berekin, ez? eta askotan gu oso kulturzaleak garenak eta gustatzen zaigu hori, ez? Gustatzen zaigu ezagutu dezaten itoit, eta nahi dugu eta ezagutu dezaten euskal kultura gaur egun, eta gaur euskal literaturaren antologia, eta gaur egungo literatura, eta poesia, eta narratiba, eta ondo dago, eta behar bada batzuk iritsiko dira hortara, eta ez batzuk iritsiko dira, igual gaztea irratia entzutera. Edo bestatzuk iritsiko dira, igual, euskal sortzaile bat identifikatzera sare sozialetan. Eta gustatuko zai, Asier Burgete. Eta norbait pentsatuko du, hori euskal kultura da? Ba, nik uste dut, gerturatu behar dutela, bereiei vibrazioa sortzen dien horretatik, ez? Eta izan daiteke kantutik, artetik, diskursotik, eta hor da, bakoitzan non digabiatzen den, zein den bere familia, zein den bere abia puntua, bere euskerarekiko gertutasuna. Igual, rapa izan daiteke zubi bat euskara iristeko, edo igual Josa Sarnandia, batek daki, ezta? Baina azkenean nik uste dut ez dugula gutxi etxi behar, ze bati gustatu zaizkio lekeitioak lehenengo egunetik, batek daki, ze mundutan bizi garen. Ez? Esan nahi dut, azkenean horrere da karta zabaldu eta eskaintza ematea. Eta atzan ez pentsatzea bere ingatik, zakotan pentsatzen duguna, nik uste dut, gustatuko zaila kainakai, ze da, eta igual esaten dute, kainakai, ez? Eta igual gero itoiz gustatzen zaie, Orduan pixka, igual, komplejuri gabe, ematea, eta hori, bertsolaritza, jende nekazal mundua. Pues ojalá nekazal mundu gehiago balego. Ez dakit, ez? Eta bero ez dakit, zesta horretan ere, batzutan zartzea gauzak izen eta bizen barik. Badirudi referentea izanik jakin behar duzula zein dan, ez? Baina ezagutzen ez duzun horrek, bebai eragina duzugan, eta behar bada testuingurak nahiz eta ez jakin zurakurtzen duzu liburu bat. Edo zein liburu, ez dakit, euskara idatzia, hemen auzo honetan errotuta, ez dakit zer, eta empatia pausori ematen duzu hor agertzen dan protagonistagaz. Eta behar bada testuko fikziozko protagonista pertsonai horrek eragin duzugan erreferente batek eragin beste. Eta testu inguru hori hain gertukoa izanik eta euskalduna balin eta bada liburu horretan sartu zara hor izen eta bizen jakin barik, ze batzutan ematen dau jakin behar dozula zein idazlek egin duen ez dakizter, zein musikarik, nor da bogan dagoena edo momentuan, ahotzik, erakargarriena, eta berbada ez duzu jakingo zein dan, baina eragin dizu. Hain zuzen, gaur egun dagoelako ez, eta hoiei ere, hoien hartzai ere zarelako. Ez nahita, ez bilatuta, baina zerbaiten parte zarenekoz, bai ez, eta bueno, eta gurera ekarrita idazleak ikastetzetan eta idazten, eta hori guztia, behar bada askotan idazlea ez da erreferentea, igual idazleak hitz egingo du bere erreferentea edo, baina liburuan lortu badozu lehen mailako gertutasun hori, behar bada sortu dozu hor, beste referente mota bat, ez? Eta igual pixkat kentzearena, egoarena, kentzea izena, kentzearena, eta gehiago bizitzearena, ez? Lehen ere esan duzu zein importantea esan bizipen hori izatea, ez? Bizipen horrek
nola baitez, eramango zaitu erreferente hori esagutzea, naiz eta ez jakin zaintan. Baina bizi izan dozulako horrez, giro horretan. Subjetiboa eta politikoa da. Bai. Eta generoa ere badago. Claro. Bai, ekarpen bat daukagu. Uste dute, ez dakit prest gauden erreferentez ari garela, euskera pizka zikintzeko zekao. Erreferentea zer da, balioetan erreferente edo hizkuntzan erreferentea. Claro. Alegia, euskerazko erregetoi kanta bat matxista dana erreferente moduan hartuko dugu, prest gauz horretarako. Zain dut, gazteleraz erreferente guztia dituzte, onak, txarrak, txarrenak, John Miranda erreferente bada, aurbesoetako idatzi eta gero. Orduan, ustut ez da hortik datorrela be, prest gauden edo norbaitek zerbait euskera sortzen duen bakoitzan hor goaztana gainera, ez duzu ikuspegi feminista landu, ez duzu ikuspegi eskertiar bat landu, ez duzu, eta itotzen dugu, eta, bueno, igual gogoetarako ere baliatu ditezke politikoki hain zuzenak ez diren gauzak. Ez da sortzeko, eta terreno pantanosoa izan daiteke. Baina, bueno, kultura beti ez da politikoki polita. Bai. Bueno, ni pentsatzen dut azkenan, guk lehen komentatu duguna adibidez Loraldia eskolaren begirada beti inklusibue da, feminista eta jasangarri orduen. Egie da, beti ez dozula lortzen, baina, bueno, bebai aurkeztuko dozun kantu hori beti filtroa ardoi. Osea, badakizu ez dozula, naiz eta euskaraz kantau, errespetu gabeko gauzak esaten badauz, ez dozuz aurkeztuko. Gu behintzat, gure autue hori da. Bueno, bere bidea bebai izen alda, terreno, bota eta gero aber zer sortzen dan. Ez dakit zein dan bidea, ez dakit. Aita semeak tabernan daudetan, horreko batean. Hori abatxista! Eta bai, horretaz hitz egin dezagun, ez? Bai. Eta aldatuko dugu, ez dugu aldatuko, bueno, pues azkenan euskal kantuekin, zarrekin hori gertatzen da, pixka. Bai. Maritxu, Eta bertzu doinuekin. Bertzu doinuekin hori da, bertzu zarrak. Bertzu zarrak eta. Baina, bueno, horiek ere, gure kulturaren parte dira. Bai. Almazenaren parte dira. Bai, hori da. Bai. Horiek ezagutu gabe ezin da kritikarik egin edo bestelako gauzarik ere. Bai. Ados. Bueno, bukatzen joan bergara. Bai. Oso interesgarria izan da, gauza asko utzi ditugu komentatzeko, baina beste edizio batean ekingo diogu. Eta eskerrik asko Laureri parte hartzeagatik, eskerrik asko Euskararen Etxeari harrera egiteagatik hemen, eta Bizkaiko Foru Aldundiari bere laguntzari esker horrelako ekintzak bideratu aldituguelako. Eskerrik asko baita ere beste aldean egon zareten hori eta bertan parte hartu izan duzuen irakasleei, eta jakizue, hemen gaudela eta edozeinekin, edozein momentutan hitz egin dezakezuela, partekatu edo zuen hausnarketak bota eta jasoko ditugu eta beste edizio baterako gordeko ditugu eta aterako ditugu gaiak, bai? Mila esker eta eskerrik asko. Eskerrik asko.